beste jendearentzako sozialki disponible gotea. Bat. Hori ditzen da antxietatea. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalari heltzeko unea. Gaurkoan Palestinako gatazka izpide Hamasek egindako erasoaren ostean Gazako mugan desagertu eta hilabetera atzo baieztatu zuten Iban Ilarramendiren heriotza. Loren Garkovitz bikotekidearekin Israelen bizi zena. Hori zen Ilarramendiren familiarentzat egoerarik txarrena. Orain dolu gogorra hasi dute eta atzo dolu minak jaso zituzten hainbat euskal erakunde eta indar politikoen partetik. Israelgo iturrien arabera Ilarramendi ezen inoiz baituta egon eta urriaren 7an Kisufin kibutzari egindako erasoan hil zen. Atzo arten Hamasek dituen 200 baituetako bat zela uste zen. Egia esan ama eta alaba estatu batuar bat eta ondoren baitu israeldar gutxi batzuk askatu ondoren sekretismoa eta diskrezioa nagusitu dira Hamasek baitutako pertsonen gaian. Mundu guztiak ulertu du euskal edabideek barne negoziazio estrategia baten parte izan zitekela, nahiz eta Netanyahuren gobernua gupidagabe agertu, baina zenbait dokumenturen arabera Israelgo militarrak operazio militarra egiten ari dira Gazan, baiturik ez balego bezala. Dagoeneko 10.000 palestinar baino gehiago hil dituzte, gehienak zibilak. Horregatik hitz egiten da gerra krimenez. Horrenbestez, une honetan Gazan premiazkoa da genozidioa gelditzea eta ezinbesteko laguntza humanitarioa sartzea ahalbidetuko duen su-etena lortzea. Horrek negoziazio esparru bat ireki behar du, non bi aldeetan atxikitako zibilen askapenak lehenengo gauza izan behar duen, errazena delako eta oraindik salba daitezkeen bizitzak direlako. Askapen hori negoziatzeari uko egiteak Israelgo gobernuaren interesei erantzuten die eta nazioarteak ez du onartu behar. Zalantzari gabe, gatazka honek ez du konponbiderik Palestinaren deskolonizazioari eta autodeterminazioari bide emango dio negoziazioaren bidez ez bada. Aurren heriotzak mundu osoko kontzientzietan eragina duen bezala, Hamasen esku dagoen euskal zibil baten heriotzak euskal gizartaren konpromisoa indartu behar du konponbide justu eta iraunkor batekin. Izan ere, alaxe diote elkartasunetik nazioarteko komunitateak zadutako oharrek ere eta Ilarramendiren kasura bueltatuz alaxe mintzatu da Eusko Jaurlaritza entzun. Argi eta garbi, Eusko Jaurlaritzaren izenean gure gaitzespenik sendoena eta gogorrena adierazten dugu honen aurrean eta eskatzen dugu nazioartean egin daitezkeen eragiketa guztiak egitea, indarkeria hau amaitu dadin, sufrimentu hau amaita dadin eta elkarbizitzarako oinarriak ipini daitezen nazio batuen erresoluzioetan oinarrituta.
Ugariak izan dira azken asteotan Palestinari elkartasuna adierazteko Euskal Herrian antolatu dituzten protestak eta adierazpenak. Atzon LGTBI zenbait aktivistak agerraldi bat egin zuten ere, eta 100 lagunek sinatu duten manifestua aurkeztu bertan mezu bat helarazi diote LGTBI transmarika biboio komunitate osoari. Firmamos este manifiesto, queremos decir que el orgullo LGTBIQ+ en Israel es una estrategia de propaganda patrocinada por el Estado sionista y diseñada para maquillar los crímenes coloniales que Israel comete contra las personas palestinas, sean LGTBIQ+ o no. No hay orgullo para nosotros si lo utilizan para edulcorar un genocidio, no nuestro nombre. Por eso hacemos nuestro el lema palestino de que las tierras ocupadas serán recuperadas. Israel coloniza Palestina. Hacemos un llamamiento a toda la comunidad LGTBIQ+ de Euskadi, vasca, transboyomarica de Euskal Herria, a participar en el boicot a Israel, a articularse con el movimiento BDS de Euskal Herria, a desenmascarar el pinkwashing y a ser parte activa y visible en la solidaridad con el pueblo palestino. Que viva la lucha del pueblo palestino, boicot a Israel. Berriro Espainiako gobernuko presidente izendatua izateko moduan da Pedro Sánchez. PSOEk eta Junts per Kataluniak akordio bat egin baitute. Bruselan Espainiako eta Kataluniako zenbait hedabidek negoziazioetako iturriak aipatuz kaleratu dutenez eta hain justu. Batez ere Madrilen eskuinek PSOEren eta Kataluniako alderdi sobiranista nagusien arteko itunien kontrako protestak areagotu dituzten honetan egin dute akordioa. Espainiako botere judizialaren kontseilu nagusiak amnistia legearen aurkako ebazpen bat onartu duen honetan, naiz eta ez duten horren edukiaren berri eta oraindik ez duten erregistratu lege proposamen gisa. Hain justu ere memoria bizia duen nazio solidario eta antifasista aldarrikatzeko eta oldarraldien aurrean sekula isiltzen ez den herria aldarrikatzeko azaroaren 18an Bilbon mobilizatzeko deia egin du Euskal Herria Bilduk. Laura Aznal, EH Bilduk Nafarroan parlamentuan duen bozeramaileak azaroaren 18an Bilboko karrikak hartzeko deia egin du, lurraldetasuna ardatz izanen duen manifestazioan. Izan ere, lurraldetasunari buruzko eztabaida zabaldu nahi du EH Bilduk Espainiako estatuan. Aznalen alderdiak nazioa gara lelopean deitu du mobilizazioa, eta bertan parte hartzeko deia egin du, haren ustez berezia eta zirraragarria den testu inguru politikoan. Lurraldetasun auzia ireki behar da eta gure herrian prest egon behar dugu horretarako. Egun hauetan, eskuinak eta eskuin muturrak atzera egiteko arriskua gogoratzen diguten bitartean, oso garrantzitsua da azaroaren 18an Bilboko kaleak betetzea. Bere eskubideak aldarrikatzen dituen nazio bat garela erakusteko. Gainera, manifestazioaren egunean Euskal Herria nazio solidarioa garela erakutsi nahi du eta Palestinar herriarekin elkartasuna adierazi. Memoriarako tartea ere izanen du Bilboko aldarriak, eta hildo horretan Josu Muguruza eta Santi Brouard estatu terrorismoak erail zituen 2 militante politikoak gogoratuko dituzte.
Gauzak horrela ekonomia arloan murgilduz Euskal Hirigune Elkargoak zuzenean kudeatuko ditu Europako funtsetatik eratorritako 10,8 milioi euro. Orain arte Akitania Berria eskualdeak banatzen zituen eta lehen aldia da Elkargoak bere gain hartuko duena diru horren banaketan. 2023tik 2027 bitartean gauzatuko diren proiektuak finantzatzea da helburua. 40 pertsonako lantalde bat osatu dute, izango diren egitasmoak aztertu eta dirua zertarako baliatu erabakitzeko. Gauza berria da, elkargoak berak kudeatzen alko dituela Europako diru laguntza horiek zuzenean. Indar guziek parte hartuko dute SOS horren gobernantzan, 40 talde, pertsoneko taldea kudeatuko ditu diru laguntza horiek. Jadanik estrategia bat idatzia izan dugu denek elkarrekin jakiteko nola bideratuko zen diru zama hori, eta hemendik aintzina proiektuak, aurkeztuko diren proiektuak ere talde horrek ditu hautatuko, aztertuko eta erabakiko nora joanen den diru hori. Aldiz, Nafarroako Ogasunak onartu du zergen sistema berritzea, hala ere aipatzekoa da baita ere, gaur bertan hasi duela bilera ronda Eusko Jaurlaritzak, Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak hain zuzen ere, gainerako oposizioko alderdiekin aurrekontuak negoziatzeko. Badakit, ez dela erraza urte honetan babesak lortzea, baina konfidantza dut guztiok jakingo dugula egoera eskatzen dutuen mailan egoten, eta Euskadi politikak izan beharko lukeen horren isla bihurtu daitekeela. Egia estan ez dugu ikusten akordio serio baterako borondatea handirik dagoenik Jaurlaritza honen aldetik, eta ikusten ari bera gainera egun hauetan izan ditugun sailburuen agerraldietan nolabait berritze egin dugu anbiziorik gabeko aurrekontuak direla eskuartean ditugunak eta idearik eta erantzunik ez duen gobernu baten aurrekontuak direla, ez? Pena bat da, prozedimentua horrelako izatea horrek erakusten duela nolabait ez da borondate benetakoik hitz egiteko. Ez ditugula ikusten aurrekontu hauek nahikoak dauzkagun erronkei erantzun behar den modukoak emateko. Eta iragan ostiralean Jason Agirrek Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak ahozko galdera egin zion Arantxa Tapia sailburuari Urdaibaiko Guggenheim proiektuaren gainean Gasteizko kontrol plenoan. Parte hartze ez da eta inbertsioen helburua zalantzan jarri ziren orduan eta atzo agerraldia egin zuten eskualdeko alderdiko buruek erne. Mobilizazio jendetsu honetan proiektua eskualdearen beharrizanekin bat ez datorrela salatu zuen herritarrek. Proiektu honekin agerian geratzen ari da gobernantza eredu bat eta eskualderi bizkarra emoten dion eredu bat. Bizkaiko Foru Aldundiak proiektuaren bultzatzaileak hartutako bideak eskatzekoa da. Izan ere, ez du planteamentua Urdaibaieko gainonentzako erakunde eta eragileen partekatu eta proiektuaren gaineko informazio falta agerikoa da. Honen aurrean, Bizkaiko Foru Aldundiari hurrengokoa eskatzen diogu. 1. Izan dezala kontutan, Gernika Lumo mobilizatu ziren milaka herritarren aldarrikapena. 2. Ireki dezala proiektuaren gaineko eztabaida eta hain beharrezkoa den eskualde ereduaren gaineko dialogo tokiko erakunde, eragile eta herritarrekin. Busturialdeak behar izan handiak ditu. Estrategia integrala osoa eta premiaz behar ditu. Horrez gain, ondoko foroan ospatzen ari da, zartze aktiboa bultzatzeko Donostian.
Biztanleriaren zahartzea dagoeneko errealitate bada eta horrek sekulako erronka demografikoa suposatzen du. Zifrak mahai gainean jarriz, 4 lagunetik batek 65 urte baino gehiago du, hemendik gutxira 3 lagunetik batek izango 65 urte baino gehiago. 2030 aurre ikusten da herritarren 46 55 urte baino gehiago izatea, biztanleriaren ia erdiak. Gipuzkoako Foru Aldundiak gizartaren zahartzaren erronkari erantzun aurreratu eta itzendaria emateko urrats sendoak eman nahi ditu, eta horretarako oinarri nagusienetako bat berrikuntza du. Testuinguru horretan zilarrezko ekonomiari buruzko lehen foroa eratu dute. Zilarrezko ekonomiaren Euskal Autonomia Erkidegoko lehen foroa egiten ari dira Donostiako kursalean eta horretarako 100 profesional, gizarte erakunde eta 40 enpresa bildu dituzte hemen. Aldundiak Adinberri Fundazioarekin batera antolatu ditu kongresua eta azoka. Gipuzkoak Silber ekonomin duen ahalmena sustatzeko produktu eta irtenbide berriak ekarriko dituzten proiektua sortuz. Adinekoek zahartze aktiboagoa eta osasuntsuagoa izan dezaten. Gero eta arreta pertsonalizatuagoa jaso dezaten eta aldi berean eremu horretan lanpostu berriak sortitzaten. Izan ere hau gizarte politikatik zaindu beharreko zerbait da, baina aldi berean ere osasun sistematik eta hor, elkarlana ere beharra daukagu erakundeen eta gainontzekoen artean. Kongresuaz gain nazioarteko foro honek azoka bat ere hartu du, 40 erakusketarirekin. Erakusketagunean berrikuntza interesgarriak erakutsi dira, eta horiek gainera etorkizuneko etxebizitzan egingo diren demo tailerren bidez probatu ahal izan dira. Bertan erakusten diren produktu eta gailuak pertsonen autonomia sustatzera bideratuta daude. Finean lehen foro honen helburu nagusia 55 urtetik gorako beharrei eta nahiei erantzutea da. Eta honekin lan gatazketara saltu Arabako erresidentzia pribatuetako eta etxe bizitza komunitarioetako langileek greba egun berri bat egiten ari dira gaur ostegunarekin. Hitzarmen probintzial bat negoziatzen ari dira, baina patronalek negoziazioa blokeatu dutela salatu dute. Goizean manifestazioa egin eta gero ekitaldi nagusia izan dute Gasteizko Andra Mari Zuriaren plazan Mikel Klaber. Arabako erresidentzia pribatu eta etxebizitza komunitarioetako langileek Gasteizko kaleetara atera dira berriz ere greba egun berri batean. Aste honetan 3 izango dira greba egunak, atzo, gaur eta bihar. Hauekin 29 izango dira azken 3 urteetan egindako lanuzteak. Langileek hitzarmen probintzial propioa aldarrikatzen ari dira, beraien lan baldintzak Bizkaia eta Gipuzkoako lan baldintzekin parekatuko dituena. Esate baterako, Araban oinarrizko soldata 1.100 eurokoa denin bitartean, Bizkaia eta Gipuzkoan 1.800 eurokoa da. ELA eta LAB sindikatuek Arabako Foru Aldundiaren eta Gizarte Zerbitzuetako diputatua den Gorka Hurtararen inplikazioa eskatu dute beste behin ere, patronalaren negoziatzeko borondate ezaren aurrean. Bihar greba egun berri bat egingo dute, erresidentzietako egoilarren familia mugimendu feminista eta bestelako eragileekin batera adostutako dokumentua Arabako Foru Aldundira eramango dute, negoziazioa berrartzea eta aurrera pausoak ematea aldarrikatuz. Erresidentzietako langileena baina ez da gaur Gasteizen burutu den mobilizazio bakarra. Arabako salgaien garraioaren sektoreko langileek azaroan deitutako 6 greba egunetan lehenengoa burutzen ari dira gaurkoan ere. Hitzarmen duin baten aldeko mobilizazioak egin dituzten ELA, LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek deituta. Goizeko elkarretaratzearen ondoren arratsaldean manifestazioa egingo dute Gasteizko kaleetan barrena. Arabako salgaien garraioaren sektoreko sindikatuek patronalarekin azaroaren 2an mantendutako bileraren ostean 6 greba egun deitu zituzten azarorako. Gaur horietan lehenengoa burutzen ari dira. Salatu dutenez, bilera horretan patronalak soldatari buruz baino ez zuela hitz egingo esan zuen, beste gai guztiak alde batera utziz. Sindikatuek jarrera hori onartezintzat hartu dute, patronalak negoziatzeko borondate errealik ez duela baieztatuz eta hitzarmen duin baten aldeko mobilizazioei ekin diete. Lehenengo greba eguneko valorazio positiboa egin dute sindikatuek. Eta oraindik datu zehatzik ez badutuzte ere, jarraipena oso altua izaten ari dela baieztatu dute. Badakigu soldata oso garrantzitsua dela, baina badira alde batera utzi ezin diren beste gai batzuk erei edozein kasuan. Hala ere, galdetu diegu zer igorari buruz ari ginen hitz egiten eta haien erantzuna plataforman agertzen diren beste gai batzuei buruz hitz egiteari uko egiteko premisa oinartzen badugu, baina ez dugute esango. Honen ondorioa argia da.
patronalak benetan ez du negoziatu nahi. Bestaldetik, azaroaren 25 begira, Gasteizko udalak emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela medio hainbat ekimen antolatu ditu. Hilean zehar jarduera kultural ugari egingo dira Gasteizko emakumeen etxean, lebra izan non nahi, udal estrategiaren programazioarekin adi. Programazioa astelehenean hasi zen Laura Galarren eskutik lodifobiari buruzko tailerrarekin. Gaur 12 eta 26 urte bitarteko gazteentzat zuzendutako ekimena izango dugu. Ziberindarkeria matxistaren aurkako erronken jolasa hain zuzen. Jarduerak hilabete osoa zehar egingo dira. Autodefentsa feministarako lantegiak, hitzaldiak edo zineforuma besteak beste. Hauekin guztiekin Gasteizko udalak azaroaren 25 emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna landu nahi du. Aldarrikapena egun batean baino hilabete osoan zehar mantenduz. Izan ere gazte direla, batez beste 12 urterekin hasten dira nerabeak pornografia ikusten eta indarkeria matxistaren eskola bat bilakatzen da eurentzat. Hortaz, beharrezkoa da gazteen heziketa sexuala horren bitartez ez egitea. Hori guztia ohartarazteko hain justu ere kanpaina abiatu dute Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek azaroaren 25 begira. Nerea Melgosa, Berdintasun Sailburua. Aurtengo kanpainaren gai nagusia pornografia eta gazteen sexu heziketa da. Kanpainak datu kezkagarri bat azaltzen du. Eszena pornografikoan 88,2 emakumeen kontrako indarkeria erakusten du, bai fisikoa eta bai hitzezkoa. Kontuan izan da gaur egun gazteek 12 urterekin hasten direla pornoa ikusten eskura dituzten teknologiak direla eta. Honek euren sexu heziketa duen eraginaz pentsatu behar dugu. Pornoa indarkeria eskola bihurtu da. Eta honekin kulturarlora salto egingo dugu jarraian, kameraren beste aldean baitugu Irati Agirrazkoenagan kultura ditua datozen egunetako hitzorduak gure ganatzeko. Eguerdion, Irati, kaixo. Eguerdion bai, Karol. Tira, asteko antzerkiari helduko diogu izan ere lehen aldiz. 1993an antolatu ziren eta dagoeneko 51. aldian murgilduta dago Azpeitiko Euskal Antzerki topaketa. Konta iguzu, Irati, zerekin topa gaitezke jaialdi honetan? Bai, Holanda, joan den astean hasi ziren eta azaroaren 23ra bitarte egingo dira antzerki topaketak Azpeitean esan duzu. Bestela, eta 51. edizioa dute aurtengoa, beraz, dozena bat emanaldi baino gehiago ikusteko aukera izango da, Zoreazu antzokian, Dinama sormengunean, eta baita ere Azpeitiako kaleetan, bai, batzuek kale antzerkia ekarriko dutelako. Eta topaketa hauen alderek interesgarrienetariko bat, bada baita, konpainia profesionalen naiz talde amaterren lanak bertaratzen dituztela, eta horrez gain, aurten ere, garrantzia eman zaio eskolari, handaukaten eskolan dituten antzerkiari. Eta aurtengo topaketetan, hainbat emanaldi egongo dira, baina bai, azpimarratzea dugu, Inez Osinagak sustatutako badon lanaren aurre estreinaldia izango dugula. Sormen egonaldia egin zuen bertan proiektu honekin egin zuten, eta korrika kulturalaren beka ere jaso du. Opera garaikide bat dela esan du Osinagak, eta hainbat disiplina batzen dituela. Poesia, irudia, dantza, hori ere azaldu du zuzendariak, beraz, azaroaren 23an, hau da, topaketen azkenengo egunean, egingo da badon. Baina, horren aurretik badaude beste antzeslan batzuk baita ere, eta bat adibidez gaur bertan, arratsaldeko 7:00 antzestuko dutena identitarteak antzeslana da, Dinamoa sormen egunean engute arratsaldeko 7:00 eta Gilkitzaro taldearen lan berria da. Taldeak 25 urte betetzen dituen honetan, haien buruari nor eta zer diren galdetzen hasten dira, beti ere jolasetik eta komediatik.
Lutxo Egia idazlearen testua abia puntu hartuta, Ane Zabala eta Galder Perez ibiliko dira taula gainean, galdera berri eta zaharrekin jolasean, eta Aitor García de Bikuña ere izango da bertan antzlanean, musikari lanetan edo musikaren sorkuntzan. Horrez gain, bihar arratsaldeko 7:00 itsasbera ikuskizuna ikusiko dugu Soreazu antzokian, Javier Barandiaran eta Unai López de Armentia antzesleak egongo dira, taula gainean bizitzaren konplexutasunaz gogoeta egiten, ez? Pez Limboren azken lana da hau, eta, euren ekintzek dira bi pertsonaia, konturatzen euren ekintzek ez dutela sederik, baina aldi berean zentzua ematen saiatzen euren bizitzei, orduan, pixka bat bizi dira borroka horretan. Larun batean, Kamikaz kolektiboaren Troia izango dugu, alean, Soreazuko plazatik abiatuta, Espe López, Erika Olaizola, Amankai Gaztañaga eta Iraia Elias, egingo ditugu superheroi moduan, euren abenturak kontatuz. Eta atorren ostegunean, adibidez, hilak 16, Lesbobe elkartearen ondoko gela izango dugu ikusgai. Ane Gemara eta Josune Bellete Mendizabal aktoreak detektibe lanetan ikusiko ditugu, ezoiko hildako baten ikerketa kasu dutela. Topaketak.eus webgunean duzu egitarau osoa eta baita ere sarrerak eskuratzeko aukera. Bada hortxe aipatu dituzun obrak ikusteko aukera, eta aldi berean martxan da ere Hitzen Lioa zikloa Oiartzunen iratei arte eta kultura ditu protagonista urtengo edizioak, Utopiak izpide, zer gehiago dakigu? Hori da, 6. edizio honetan, ondo esan duzula, Utopia saritzeko disiplina ezberdinetako artista eta pentsalariak gonbidatu dituzte, atzo hasi zen eta igandera bitarte, egingo dugu Hitzen Lioa kulturzikloa Oiartzunen, 5 egunez beraz, literaturaz eta utopiaz kasu honetan hausnartzeko aukera, 5 egunez utopiaz pentsatu eta bezalako mundu utopikoak irudikatzeko alegina egiten, ez da? Gaur arratzaldean, 7:00 utopia edo distopia norantz goaz pote filosofia antolatu dute, eta bihar arratzaldeko 6:30 Oier Gilanek gitatuta Lorea Agirre eta Arkaitzkano egongo dira etorkizun desiragarrien inguruan espekulatzen, ez? Utopia espekulazio ariketak deitzen da euren hitzaldi hori, landetxe kulturaretoan egingo den hitzaldia, eta nolakoa da biharko egun desiragarri hori arteak eta kulturak ze eginkizun dute irudikapen horretan, horrelako galderak izango dituzte abia puntu, eta behar bada erantzunak ere jasoko ditugu. Eta azaroaren 11, hau da, larun batean, goizeko 11 utopiaren idazketa plastikoaz arituko dira, tailerra antolatu dute horretarako, eta azken egunan 12an Kristalesko begi bat liburuaren irakurketa jarraitua antolatuko dute. Miren, Agur Meabe 2013an argitaratutako liburua da hau goiztean izango da 11etan, baina ordu 2etan bertso baskari literarioa antolatu dute, eta beraz, idazleak berak, Miren, Agur Meabek egingo du gai jartzaile lana, eta Amets Arzaiuz, Nerea Ibarzabal eta Alaia Martin bertsolariak egongo dira bertan, bertsotan, bertsoaren eta literaturaren topagune honetan. Beraz, dagoeneko sarrerak Landetxe Tabernan edo Hitzen Lioa bildua Gmail helbidera idatzita badaude eskuragarri, eta, animatu zaitezte Oiartzun aldera. Eta gainera ez, Gipuzkoan garela gaizaldatuta Donostian Literaktum jaialdiari ekingo diote, hau datorren astelenean abiatuta, ez da? Bai, hori da, Literaktum jaialdi hasiko da, astelenetik hasita Donostian, eta, oraingoan maitasunaren geografiak izango ditu ardatz, edo, izenburu horrekin, maitasunaren geografiak izenburu horrekin emango diote hasiera. Literaturan gai nagusietako bat da maitasuna, badakigu, eta jaialdia, gai honi ikuspegi desberdinetatik heldu nahi izan dio. Eta horretarako, Literaktumen inguruan bilduko dira, besteak beste, Patxi Zubizarreta, Marta Jimenez eta Antonio Muñoz Molina idazleak. Eta, modu batera zein bestera, urte hurrenek ere lekua izango dute, urtengo Literaktumen, Mikel Laboa sortzaile handia zen duzela, 15 urte beteko dira abenduan, eta beraz, pentsatu du baita ere, horren inguruko emenaldi bat antolatzea, Jules Verneren munduari bira, 80 egunean argitaratu zela, 150 urte bete direlako baita ere. Aur literaturan gertatzen ari denaz ere izango dugu bertan berri, Literaktumen, eta Patri Urkizu lagun artean
saioa eta Iruniriko kutxa literatura sariak ere izango dute euren tokia. Antzeslanak ere izango dute, antzeslan batzuek ere izango dute bertan kabida, Etxepare Euskal Institutuaren eskutik, poesiak eta maitasunak emanaldian, eta baita ere, beti dute literaturen barruan, literatun txikia, eta literatun txiki horren barruan oninen abenturak ikusteko, edo ilustrazio liak eta hori baita ere emango da adibidez. Beraz, datorren astelehenetik aurrera Donostian literatun jaialdia. Gaurtik goza dezakegu ere ipuingarria liburuaren festa Iruñean, zer da hemen nabarmentzekoa, Irati? Bai, hori da literaturarekin nolabait jarraituz, Kondestable jauregian, Herriko plazan eta Laba gunean izango dira jarduerak, eta, hau da, Iruñeko alde zaharrean izango dira ipuingarria liburuaren festa jaialdi honen jarduerak, eta bertan ilustrazio, tailerrak, jolasak, ipuin kontalariak, liburuen aurkezpenak, beste sorpresain bat egongo dira aurreratu dute antolatzaileek. Ahoskotasunari, ilustrazioari, poesiari, musikari eta ipuinen bitartez, baita ere ireki ditzakegun irudimen kolektiboari bide eman nahi diote festa edo jaialdi honekin, nolabait komunitatea elkartzeko espazio bat sortu, hori da antolatzaileek esan duten. Hori dela helburuetako bat, komunitatea elkartzeko espazio bat sortzea eta txikienei ere herriko artistak ezagutzeko hitzordua jartzea izan dela helburuetako bat. Orduan hori esan bezala Kondestable jauregian, Herriko plazan eta Laba gunean, eta egingo diren tailer, jolas eta liburu aurkezpenen artean batzuk komentatzea horren, gaur bertan Ane Gebara ipuin kontalaria izango dugu, bihar Jose Mari Karrere eta Amaia Karrere egilek ilustrazio tailerrak emango dituzte, txikienentzako eta beranduago, birdu beranduago, helduenentzako, eta etzi, guerdian, 12 ordu batetara, Iñaki Zapirain eta Goiatz Landadibarrek izkien alde manifestua. Eta hierra eskainiko dute, berri txikienei literatura gerturatu nahian. Karrikiri.eus webgunean duzu informazio osoa, egitarauaren informazio osoa, eta baita ere, gune bakoitzean, momentu bakoitzean egongo diren sortzaile. Bada guzti hauek agendan apuntatuta Irati hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, mila esker, gurekin tartetxo hartzarren eta hurrengora arte. Oso ondo, eskerrik asko zeu bai, hurrengora arte. Eta kultur arloko datozen hitzorduak aipatuta iritsi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren amaierara eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko laster gara bueltan, eguneko berri gehiagorekin. Garai hartan dana zeon eiteko, eta emakume batzuk hasi ginen biltzen, eta orduan sortu zien, sindikatuare sortu berri izan, eta gestio etxeke bai, eta dana zeon eiteko, eta emakume elkarte bat eitea ere, aliatu ginen. Eta hor puntatzen ginen, gure problemak denak berdin txamarrak ziren, eta, bidea holaxe egin deu, eta aliatu ginen, gauzak etziela bakarrik hitzein behar da zean, eta orduan, estatuto baten eske hasi ginen, eta, oso luzea izan zen, estatuto hori pixka bat moldatzeko, eta, oindala 15 bat urte, onartu zen, guk gure aldetik ez gendun onartu, zetik ez gendun ikusten bukatuta zeonik. Bai zean dana oso ondo, jasota, papelen, baina gero guri gertatzen zitzaion berdine. Bai hau eta hau hola beharren duke eta beste hola beharren duke, baina hortik aurrea gero hor oztopoa. Ia 15 urte badie, onartu zala, hola gare. Ez asko gehiago gabe. Guk ikusten gendun beharra, emakumeak lehenengo titularidade bat etzeuken. Seguridade sozialik etzuen ordaintzen, baserritzeren emakumeak. Eta gaur egun, estatuto hori onartuta gero, oan dio jende asko hola jarraitzen du. Hor jarri beharko litzeke
emakume horiek kotizatzeko modue, fiskalidadea aldatu indarko litzeke arrajatabla. Eta gero zaintza hor dago. Horik die baserriko emakume gaur dauzken movimentu bat eiteko, gauzak erabakitzen dien leku eta moitzeko, han lana egin ahal izateko. Ez bakarrik junda zehain, egin behar du erabaki gunetan egon eta gaina erabaki. Eta ez numeroa ikia. Eta gauza horik, hori danak kontemplauta dare estatuton, baina ez da ez erreiken. Ikusi besteik ez dago, zenbait emakuma titular zeati dara emakumak. Gizona jubilau dalako, aldaketa hori. Baina gizona hor segitzen do, eta emakumeare bai, etxen, ez aliatu gabe. Ongi etorri! Aste bat berriro ere, Zozoak Beleari podcastean, gure hemengo Gasteizko Soto Ilun mamuz beterikoan. Kaixo, Laura, zer moduz? Kaixo, zer moduz zu? Ni urduri. Ni pixka bat mozkor, bai, bueno. Zar dadila gure estudiora, DJ famatu eta ospetsua, Lamia Mari, txalobero bat! Inoiz zen duzu beldurra heldu izateari? Naiz pertsona bat, naiz ume bat, jolasten helduen munduan, eta ez den nahi. Jolasten ari naiz eta galtzen ari naiz. Galtzen ari naiz, bai, total. Eta jolasa ez da heldua izatea, jolasa da egotea jolasten eta ez deskubritzea, ez dakizula zeiten naizean. Total. Osea, hori da jolasa. Rentaitorpena, bai. Bueno, ez que ez da hori. Zenbakiak. Batetik 10-era. Zeinen ondo itxen dozu, etxeko ordena mantendu. 10. Finantzak. 10. Beste jendearentzako sozialki disponible gotea. Bat. Hori ditzen da antxietatea. Eguerdion guztioi, gaurko azaroaren 9 elkarrizketa gune eta mai honetan hemen gaude Arantza Fernandezekin eta Lourdes Imazekin, Euskal Eskola Publiko eta inguruko hainbat ardatz eta gai lantzeko. Goazen pizka bat testu inguratzera, zer dan gertatu dena, Eusko Legebiltzarrien magartzan dira hezkuntza legien zuzenketak eta azken pauso horretan zalantza pare bat sortu dira ez, gehiengo zabal batek onartuko dauela emoten dau lege honen baiestapena. Hala ere, EH Bilduk hartarazi dau ez dagoela ados eta lege hau babesteko euren sostengu eta ez dela egongo erantzunei eta eskaerei erantzun bat emon ezean ez, ikoitz izan da baiestapena hauek emon dituena eta hezkuntza ereduen zuzenketa ezabatzea nahi dau. Jokin Bidarratzek, beran partetik erantzun bat emon dau, Eusko Jaurlaritzako hezkuntzako sailburuak, eta esan dau, ulertezina dela beran iritzien, posizio hori hartu izana.
zer da zuek Arantxa edo Lourdes, nahi duzuen moduen hasi, zer da zeuok uste duzuena egoera edo puntu desadostasun honen inguruen? Bueno, nik uste dut pixka bat fartza batean gaudela, hartuta, egia da, apirilaren 22an akordio bat sinatu zen, eta hala agertzen dute partidu politikoek egin dituzten emendakinak, emendakinak begiratzen badituzu, ikusiko duzu hainbat emendakinetan, esaten dutela partiduek, akordioko puntuak ez direla bete, eta bete behar direla. Orduan, nik uste dut orokorrean fartza batean gaudela sartuta, adostasun bat bazegoen hor, eta baina hortikan ona, adibidez Elkarrekin Podemosek behin baino gehiagotan esan du akordio hori ez dela bete, eta gero baita ere orain emendakinak irakurrita argi geratzen da, akordio hori ez dela bete. Orduan, nik uste dut pixka bate fartza batean gaudela sartuta. Hombre, eta akordioa bestain noraino tezen akordioa esan nahi dut hasieran esan zuten, oso akordio zabala zela, eta eragile sozialekin ere partekatutakoa, eta bar. Eta bueno, egia esan, eragileekin ezer gutxi egin zuten. Entzun bai, pentsatzen dugu, hainbat aldiz joan gara Legebiltzarreko hezkuntza batzordera, baina ez dute ezer aldatu bide honetan. Orduan, oso hemen denok parte hartuko dugu, tabar, baina, desde luego, guri, publikoaren aldeko hori, ez bakarrik topaguneari, eigeri, tokiko plataformei ez diete kasu egin, eta alde horretatik, desde luego, ez dago horren akordio zabala. Eta bain, emaitzak ikusita, ematen du alderdien arteko akordioa ere, agian etzen horren besterako, hori da, ez zikola horren besterako adostasuna. Podemosek handik hilabete gutxitara esan zuen etzegola ados egiten ari zen garapenarekin edo, eta oain Bilduk ere dio ez dagola ados. Beraz, ez dakigu, akordioa oso luzea da, hitz asko zeuden, agian norberak zartu zuen bere gustuko zerbait eta esan zutena badago, baina ez zegoen. Bai, akordio oso luzea, eta denboran ere, luzetu egin da, esan duten moduen 2 urte terdi, kasi 3 urteko luzera hartu dauen akordio bata. Eta, emoten dau, azaroaren 22an onartzeko asmue dauela lege hau, eta, zantzu guztien arabera, hala ere, esan behar dago, EAJ eta PSeren babesagaz soilik adostuko dan lege bat dela emoten dagoela. Eta, Euskal Eskola Publikoez arro plataformak, hainbat proteste egin dauz, eta, beste, lege proiektu honek ez dagoela lehenesten eskola publikoek salatuten da. Arantxa, zer deko zuen inguruen esateko? Bai, igual, azteko, aipatu behar dugu gure arro plataforma topagunea ez dela sortu lege honen kontra. Sortua gara aurretik, ez? Gu gara batez ere tokistokiko plataformak, eskola publikoaren aldekoak, eta EIGE guraso elkarteak eta sindikatu batzuk eta zera batzuk, ez? Sortu ginen batez ere publikoa defendatzeko eta aldarrikatzeko ikusita tokistoki defendatzen ari ginena komuna zela eta zeozer bageneukala, ez da? Orduan, horren alde egiteko sortu ginen eta bidean agertu zen lehen akordioa eta gero lege proiektua eta bar. Eta pentsatzen dugu aurreko egoera ez baldin bagenun gustuko eta horregatik sortu genuen plataforma eta topagunea ez duela betetzen gure nahiak eta gure ustez gizarteak behar dituenak ez dituela betetzen, iguale. Bai, hemen historikoki 2 posizio egon dira, alde batetikan eskola publikoan aldarrikatu dugu, eskola publikoa lehenestea eta eskola publikoan oinarritetutako sistema bat ere ikitzea. Eta bestaldetikan, itunpeko sarearen aldetikan eskatu da publiko eta pribatua berdintzea, eta baita ere finantzazioa handitzea pribatuare. Orduan, argi eta garbi lege proiektu honek horren aldeko apustu egiten du. Hemen 2 aukera zauden, publikoa indartzea, edo itunpeko sareak beti eskatu duenari erantzutea. Orduan, argi eta garbi horren aldeko apustua egin du legeak, eta horregatikan batzuk gustora daude legearekin, eta besteok kalean gaude. Ez dela eskola publikoa, ez da euskal gizarteak behar dauen lege bat diozue zeintzuk dira, edo izango ziren kasu honetan ezinbestekoak? Hemen alde batetik argi daukagu hemengo sistema Europari begiratuta guztiz anormala da, hemen EAen hezkuntza sistemaren erdia pribatua da eta erdia publikoa da, orduan alde batetik helburu bat zen, eta horrek eragina daukan sistema osoan, eta alde batetik helburua zen hori aldatza, bestaldetik
hemen gertatzen zaigu ikasleen emaitzak oso lotuta daude beraien egoera sozioekonomikoarekin. Osea, egoera sozioekonomikoak guztiz baldintzatzen ditu emaitzak, ez? Hori erronka bat da. Eta adibidez baita ere eredu lingustikoak guztiz agortuta daude. Zer gertatzen zaidu, egun adibidez D ereduan dauden ikasleen 60%ak ez du lortzen, ez? Gaur lege horrek planteatzen duen helburua. Orduan, helburuak horiek dira, nik uste erronkak horiek dira, eta erronka horiei aurre egiteko, ez dakit, ez dago planteamendu benetan seriorik, horiek izan beharko lirateke erronkak. Bai. Eta, aurrekontuen gai hori ere oso potoloa dela. Esan barra dau, hain zuzen 5,5% handituko da, baina lan dabe, oposizioek adierazi dauenez, aurrekontu honek aurreko urteetako jarraipen bat eukingo da, hor da, kontinuistak direz alegine, eta zein da zuen iritzia aurrekontu kamuflatu horren arabera. Bai, hori egun hauetan ateratzen ari da, ez da, eguneko ez da izen bat igo direla, baina 2020koarekin alderatuta hezkuntzaren pisua behera egin dula aurrekontu orokorretan. Horrez gain, hezkuntza aurrekontuen barruan pribatura bideratzen, sare pribatura bideratzen den portzentajea oso altua da, 25,5%. Madrilen 19% da, eta beti jartzen dugu, edo entzuten dugu, Madril dela eredua pribatuaren alde egiten duen erkidegoa, ez da. Orduan, bai, hori pentsatzen dugu, ez dela nahikoa, eta, desde luego, nola bideratzen den dirua, alperri gastatzen dugula, hau da, sare bikoitza mantentzea askoz garestiagoa dela, sare bakarra mantentzea, baino, sare publiko bakarra mantenduz gero, hor askoz hobeto aprobetsatuko genituela errekurtso guztiak, giza errekurtsoak eta dirua eta dana, eta gainera askoz ahalmen handiagoa izango genuela segregazioari aurre egiteko, adibidez, eta gainera gauden egoeran egonda ere euskaldunizazioa bultzatzeko, zeren eta gogora dezagun, eta B eredu gehienak, hain zuzen ere gutxien euskalduntzen duten gehienak sare pribatuan daudela une honetan. Orduan, bai, argi dago sare bikoitza mantentzea ez dela efiziente ekonomikoki, kontuan izan momentu honetan plaza publiko librea dauden herrietan itunpeko plazak finantziatzen ari garela, horrek ez dauka ez hankarik ez bururik, ez? Horrek ez dauka inongo logikarik, logikoena da lehenik eta behin eskola publikoan dauden plaza horiek betetzea, eta gero beharra baldin badaude orduan egin beharko litzateke, baina argi dago gure sistema ez dela bat ere efizientea. Eta gero, guk ez dugu izan oraindik aurrekontuak aztertzeko aukerarik, baina egingo dugu, hori egiteko zera daukagu. Baina, argi dago, diruak ez da, limite bat dauka, muga bat dauka, orduan hezkuntzako diruak gero eta gehiago zuzentzen baldin badara itunpeko sarera, publikoaren beharrak hor geratuko dira, adibidez, sare publikoan azpiegituren berritzaren aldetikan behar handia ditugu. Orain 85 milioi gehiago egon omen dira, baina aztertu behar dena da, benetan zeintzuk diren beharrak, eta ja behar horiei ari garen, azkenean zenbakiak esatea oso hotza da, 85 milioi gehiago, baina zeintzuk dira beharrak, ez? Gure aldetikan argi daukagu, hainbat ikastetxe publikoetan azpiegiturak hobetzeko behar handia daukagula, orduan, nik uste dute azterketa sakon bat egin behar dela, eta argi izan da, pribatura bideratzen dena izango dela, publikoari kentzen zaiona. Azterketa sakon bat egin behar da, izan ere ikastetxe pribatuetara bideratzen ari diren eskola publikoek behar dituzten baliabidentzako, ez? Gainera, haien esanetan lege proiektuan ez dago asmorik eskola publikoen perimetroa handitzeko. Bai, perimetro, aipatzen da eskola publikoa protagonista izango dela, baina ez dakigu zer zan nahi duten protagonismo horrekin. Hain zuzen ere pelikula batzuetan protagonismo eta azkenean hile egiten da, ez da? Eta orduan, kezkatuta gaude, esan nahi dut guk pentsatzen dugu, publikoa ardatz izan behar dula, Lurdesek esan duna, publikoa dagoenean, ez duzu pribatua itundu behar, alderantziz egiten ari dira. Oain, lege prozesu honekin hasi ziren ere aldi berean martxan jartzen neurri batzuk, eta horietako neurri bat izan zen itunak, pribatuarekiko diru akordioak handitzea, diru gehiago jasotzen dute orain, lehen baino, eta gainera ituntzen ari dira, lehen ituntzen ez ziren 2 urteko gelak, eta holako neurriak hartzen ari dira, orduan, zertan, eta gero,
hemen komentatu dena, pribatuaren eskaintza ez baldin bada mugatzen, jai dugu. Orduan, ez da egiten, ez da lehenesten sare publikoa. Eta orduan, pribatuaren alde egiten duzunean, publikoaren kontra egiten ari zara, ez dago besterik, ikasle guztiak eskolaratu behar dituzu, eta ikasle bakoitzak plaza bakarra dauka, beraz ez du balio esatea, bai, ez, hobekuntzak hemen, eta honetan baita ere ez kontrajarriak dira, eta politika bat egingo duzu, edo sare bat lehenetxi, edo ez lehenetxi. Eta orduan, eta denak sartu, eta ikastetxe guztiak lehian sartu. Eta lehia horretan, kaltetuak denak, eta bereziki egoera zaurgarrienean daudenak. Hori da gure ustea. Bai, egia da perimetroaren akordioa jasotzen zuen, ez? Hezkuntza akordioa jasotzen zuen eskola publikoaren perimetroa zabaldu behar zela, baina hori argi dago hor geratu dela, ez? Hori ez da inolaz ere praktikan jarri, ez? Eskola publikoaren perimetroa zabaltzea izango litzateke herri guztietan 0-tik 18 urterako plaza publikoak bermatzea, eta hori adibidez momentu honetan ez da gertatzen. Oraindik badauzkagu herri batzuetan ez dago eskaintza publikorik, ez? Eta ez dago plan bat benetan plaza publiko berriak sortzeko horretarako planik ez dago. Dagoen plana da, azkenean publikoa eta pribatua berdina da, osagarriak dira, orduan, pixkat arantzak esan duena, ez? Lehiaketa honetan galtzen aterako dira, momentu honetan egoera zaurgarrian dauden ikastetxeak. Eta de hecho ja gertatzen ari da, ez? Lehengo pasaden urtean ja, adibidez hemen Bizkaian, ja 2 urteko gelak itxi ziren 3 ikastetxe publikoetan. Osa, prozesu hori ja hasi da, ikastetxe publikoak itxitzeko prozesua hasi da, eta hori ja gertatu da Bizkaian 3 ikastetxetan 3ak dira, egoera zaurgarrienean dauden ikastetxeak, azkenean lehiaketa bat egiten baduzu guztiak jartzen badiezu, ez, berdinak izango balirat bezala, ez, elkar lehiatzen, noski zaurgarrienak galtzen aterako dira. Nik uste dut argi eta garbi hezkuntza sailak egin beharko zuela plan bat, eskola publikoak babesteko plan bat. Azkenean, noski, babestu behar ditu bere ikastetxeak. Ezin du planteatu lehiaketa bat eta are eta gutxiago lako egoera batean, babestu egin behar ditu bere ikastetxeak, eta ezin ditu lako lehia bat planteatu. Beraz, nola irakurtzen duzue eskola publikoen aldeko, eskola publikoen alde kontseiluaren figura sortuko da, eta horretaz gain, baita udal hezkuntza kontseiluarena ere uste duzuen nolabait prozesu galera esan duzu moduan galtzeko prozesu hau estaltzeko modu bat dela edo? Nik uste dut bi gauza desberdin direla. Gauza bada kontseilu bat sortzea edo erakunde bat sortzea, ez? Erakunde bat sortzea eskola publikoa, erakunde bat sortzea eskola publikoaren interesak defendatzeko eta defendatzeko baliabideekin eta autonomiarekin eta bat, hori da gauza bat sortzea, baina paraleloki bestea joan behar da. Gauza batek ez du kentzen bestea. Zuk planifikatzen badituzu plazak itunpeko sareari ez dakit nola esan, laguntzen eta gero olako erakunde bat sortzea, ez du ezertarako balio. Nik uste dut gauza paraleloak dira. Egin behar da erakunde bat, eskola publikoaren interesak defendatzeko, da soilik horretarako eskola publikoko eragileek sortua autonomiarekin, finantziazioarekin eta benetan izango duena ahalmena eskola publikoaren interesak defendatzeko, eta beste gauza bat da, benetan planifikazio bat egitea eskola publikoa indartzeko, bi gauza desberdin dira. Bai, honen arira begira, Bilboko plataforma, eskola publikoaren aldeko plataforma sortu zen, oindela 5 urte uste dut, eta izan zen, nahi zuzen ere, Bilboko eskola kontseilutik alde egin zutenean publikoko eragileek, gurasoek eta tal, ikusita etzula zertarako balio. Nazkatuta zeuden urtero joan eta haien aldarrikapenak adierazi, eta erantzunik ez jasotzean. Beraz, olako organoak sortzea, izan daiteke esanguratsua edo ez. Ez du ordezten hartu beharreko neurriak ez hartzia. Dena den pixkatzuk arantzak esaten duen emezlekuk, ez dugu behar organo batean non itunpeko ikastetxeekin eztabaidatzeko hori, ez dugu behar, horretarako organorik ez dugu behar. Adibidez, orain Euskadiko Eskola Kontseiluan, guk ez dugu behar kontseilu bat non itunpeko sarea dauden eskola publikoari soilik eragiten dieten gauzei buruz iritziak ematen guk behar dugu, guretzako erakundeak behar ditugu. Eta adibidez, udal mailako kontseilu hauek oraindik ere jarraitzen dute, eta horrek azkenean ez dauka inongo erabaki ahalmenik eta eserrez. Azkenean horra joaten zara eta denbora galtze bada momentu honetan. Orduan, ez dakit, gure esperientzia bintzat momentuz udal kontseiluekin ez da bat ere ona. Dena den, izan daiteke etorkizunera begira egotea horiek aldatzeko asma, baina ez baldin badaukate erabaki ahalmenik eta soilik baldin badira, hori, bizaren kontseiluak horretarako ez dugu behar, holakorik ez dugu behar. Nabarmen duzu ere, eredu berri honek izara baztertzaile bat dakola batez ere, eta segregazio egoerak aragotzen dituela. Bai, hor segregazioaren kontuarekin, hor adibidez, zuk segregazioari aurre egiteko hainbat neurri hartu ditzakezu, ez? Zer gertatzen ari da, saila bakarrikan neurri batzuk hartzen ari dela, ez?
segregazioari eragiten dion faktore garrantzitsunetako bat da gu daukagun eredu duala, publiko-pribatua. Orduan, horrek lotura zuzena dauka segregazioarekin. Hori aldatzeko asmorik ez badaukazu, segregazioarekin jarraituko duzu. Hezkuntza sailak erabaki behar du, hau da, zerri eman dion garrantzia, zer leheneztuko duen publikoa edo pribatua, horrek eragina dauka segregazioan. Eta gero baita erabaki behar du, non sortzen dituen ikastetxeak, eta gero baita ere, nola banatzen diren ikasleak. Orduan, nik uste dut bakarrikan neurri batzuk hartzen ari dira, eta neurri horiek dira, modu olako arraro batean identifikatzea ikasleak zaurgarri edo zaurgarri moduan, eta gero banaketa bat egitea. Hori, neurri horrekin ez duzu konpontzen segregazioaren arazoa. Are gehiago estigmatizatu dituzu ume batzuk ere, bai esan nahi dut guk aipatzen dugunean, egoera zaurgarrian dauden ikasleen 90% sare publikora bideratzen direla, eta bar hori da politika edo hezkuntza politika baten emaitza ondorioa da, baina ez dugu berez hori konpondu nahi umiak seinalatuz eta esaten hau da eta tokiz aldatuko ditugu. Ez da hori gauza da ikustea zeintzu diren mekanismoak zelan amaitzen den hori eta hori ekiditzea. Eta ezke lehen aipatu dugu itunak handitu direla eta legearen tramitazioarekin batera ere beste gauza bat egin dute eta iaz aldatu zuten ikasleak onartzeko araudia aldatu zuten eta esan zuten, 115% pobrena nola baita esateko laburbilduz, banatuko ditugu modu orekatuan ikastetxe guztion artean. Horrek jartzen zaitu lehen, identifikatu behar dituzu ikasle horiek, hori zaila da, eta trampak egin dira, eta aurten jarretzen badute trampak gehiago egin izango dira, zeren eta ja horreko esperientzia dago. Eta gero zer dela eta seinalatzen dituzu zuk, ume batzuk, eta hain zuzen ere hoiei esaten diezu, ez dutela eskubiderik ikastetxe aukeratzeko baizik, eta zuk esango diezu nora joan, eta beste guztiei ez. Osea, holako neurriak benetan oso hankamotz geratzen dira, kaltegarriak izan daitezke, eta gainera ez baldin bada osatzen beste neurrizekin, gertatzen ari zaiguna, bideratu dira, publiko aukeratu zuten hainbat ikasle, pribatura bideratu dituzte. Egia da, pribatura joan nahi zuten batzuk ere publikora bideratu dituztela, baina hori beti gertatu da. Imposible da guztiek aukeratzea nahi duten ikastetxea, hori beti esan dugu, ez? Eta orduan gaude, beharrezkoa ez den norabide hartuta, hori pentsatzen dugu. Hezkuntzak biltzen duen irakasle, ikasle eta sistema horretan esan dezakegu hizkuntza ere nahiko kaltetuta ateratzen dela egun, D ereduak dituen utxunei erantzun beharrien, duela 40 urte sortutako eredu honek, eredu hau mantendu nahi da egungo errealitatea guztiz bestelaku danien, ze hizkuntza ereduek ez diote ematen euskara normalizatzeko bide edo prozesu natural bateri. Nik uste dut bi kontu daudela, ez? Nik uste dut honetan gainera eragileon artean adostasun handia dagoela, eta bat da ereduak gainditu behar direla, ez? Ez dutelako bermatzen ikasle guztiek bi hizkuntza ofizialen maila egokia izatea amaitzean hezkuntza, eta beste bat... Bigarren hezkuntza amaitu eta B2 gazteleraz eta euskaraz eta inglesez B1 eskatzen. Hori da legeak orain planteatzen duena, bai. Eta beste adostasun handia zegoen esaten hori bermatzen duena D eredua dela, bale? Zer gertatzen da, nik pixka lehen komentatu dudana, D ereduan ere orain dikandakago 60% ez du lortzen hori, ez? Orduan, benetan erronka izan beharko litzateke nolabait D eredua indartzea, ez? Helburu hori lortzeko. Baina, klaro, legeak planteatzen duena da, legeak aukera ematen du, egun D ereduan dauden ikastetxeak euskarazko ordu gutxiago emateko, aukera ematen du legeak horretarako, ez? Orduan, nik ez dakit benetan zertan ari garen, ez? Benetan bermatu behar dena da, ikasle guztiek hori lortzea, ez? Eta gainera kontuan izan, euskara maila egokia ez badaukazu, horrek eragina dauka gainontzeko irakasgaien irakaskuntzan. Zezu azkenean, euskaraz ikasten ari zara, ez hizkuntza bakarri baizik eta edukiak, ez? Orduan, oso importantea da horri heltzea, ez? Lehenik eta behin bermatzea ikasle guztiek, guztia gainera, ez? Nik uste dut hori oso importantea dela, pentsatu behar dugu denetariko ikaslea daukagula. Zer gertatzen zaigu, orain dela urte batzuk, D ereduan zeuden bakarrikan, etxedikan euskara zekaten familiek. Baina gaur egunean hori guztiz aldatu da. Bai lortu dugu familiek euskararen aldeko apustu egitea eta sare publikoan irakasleek formatzea horretarako. Baina zer gertatzen zaigu aniztasun handia daukagu eta ez ditugu lortzen helburuak. Orduan, nik dut lehenengo erronka hori da. Nola erantzun horri, ez? Bai.
Claro, eta beti esaten dugu eta egia da, hezkuntza sistemak ezin duela bermatu euskararen normalizazioa, hori egia da, ez dago gure esku, baina bai pentsatzen dugu hezkuntza sistemari exigitu behar zaiola alduen guztia egitea horren alde, ez? Eta beharreko maila eta ziurtatzeko. Eta orain egia da, ereduen aipamen zehatza txertatu dutela, baina aurretik ere bazeuden Lurdesek aipatu dituen elementuak. Baita esaten zen, 3 hizkuntzak, euskara, gaztelania eta atzerriko hizkuntza bat, 3 izango direla hizkuntzak esan nahi du, hizkuntza hori ikasteaz gain beste zerbait ikasiko duzula hizkuntza horretan. Hombre, hori orain arte etzen gertatzen, ereduetan ikasten zen dana euskaraz, gaztelania eta atzerriko hizkuntza izan ezik, baina hizkuntza horiek beste gai guztiak euskaraz egiten ziren. Eta hain legeak esaten du, hasieratik esaten du gainera, hasierako zirriborrotik esaten du, ez 3 hizkuntzak erabiliko direla horretarako. Egia da ez duela neurririk jartzen, beraz, hori esan da dagoen bezala, bete dezakezu lehen hezkuntzako 5. mailan emanez ikasgai bat ingelesez demagun. Baina esaten da, eta lehen etzen esaten. Orduan, mailak ez dira nahikoak B2 eta B1, ez gara horretan sartzen. Errealitatea da ez direla betetzen, eta bildarratzek berak, kontseilariak esaten zuen, ez badira betetzen, ala ere titulazioa emango zaie. Orduan, zertan ari gara, zeren eta helmuga iristen direnak ez badu inporta, zeren eta titulazioa jasoko duzu, eta bidean ere ez duzu exigitzen ahalik eta esfortzu handiena egingo duzula, non dago hemen hobekuntza? Ez dago inon, ez dago hemen bermerik euskararentzako. Bai, eta, Begoña Pedrosak, azpimarratu egin dago gainera, akordio honetatik etorritako bide guzti hau eginda, ez dagoela berrikuntzarik, ez dela ezer berezirik aurkeztu, beraz ez dagoela ulertzen kontrako posizio bat, ez? Adibidez, Bilduk edo erakutsi dagoena. Hombre, nik uste dut hor, alde batetik partekatzen dugu interpretazio hori nolabait. Osea, azken aldaketa hau txertatu baino lehen panorama etzen ona euskararentzat. Baina egia da baieztatzea esan nahi dut etzen esaten ereduak desagertu behar ziren, iketzen esaten, zirriborroan ez da ere, ez da. Eta orain esaten dute, ez ereduak mantenduko dira. Hori egia da, gauza txarra da, zeren eta baieztatzen da berriro ere gurasoen esku dagoela aukeratzea euskalduntzen ez duten ereduak, hori egia da. Eta gainera kontra jartzen da bete-betean EH Bildu ematen ari zen irakurketarekin. EH Bilduk esaten zunez, ereduak gaindituta daude eta honekin aurrera goaz eta ez dakizer. Eta guk pentsatzen genuen ez. Orain, baieztatzean ereduek bere horretan mantentzen direla, nolabait usten dute EH Bildu akordio horretatik kanpo edo. Baina funtsean pentsatzen dugu, okerragoa izan baldin badaitek ere onartzea eta bere ereduak jarraitzen dutela, ez dela benetan funtsezko aldaketa aurreko edukiarekin alderatuta. Horrela ikusten dugu gutxi gara bera ez. Kezkatzen hauena da partidu, legea sinatzeko prest dauden partiduek ados egotea ez, eredu dualaren blindaketa honetan, ez horrek kezkatzen hau ez. Azkenean, kasu egin beharren ez, sare publikoak egin duen eskaera historikoari, azkenean kezkatzen hauena da partidu hauek ados egotea itunpeko sarearen eskaera historikoari hori ontzat ematen, ez? Nik uste hori dela oso kezkagarria, hori alde batetikan, eta gero baita ikustea, guretzat eskola publikoarentzat klabeak diren gaietan ez dago inongo aurrerapenik. Orduan oso kezkagarria iruditzen zait hori, ze orain ari gara hizkuntzei buruz hitz egiten, baina eske lege honek hizkuntzen aparte gauza askotaz hitz egiten du. Orduan, azkenean apostu bat egiten du eredu duela blindatzeko, eta gero gai garrantzitsuenetan, ez dugu aurrerapenik ikusten momentuz. Eta, ja amaitzen joateko, zuek hori horrela izan da, eta guzti hau, aipatutako guzti hau hori horrela izan da, zein norabide hartuko duela uste duzue egoera honek? Ez dakigu, jakingo dugu. Ez, nik uste dut, urtea amaitu baino lehen jakingo dugu legea dagoen edo ez, eta ze babesekin dagoen. Azaroen 22 egongo dela erantzun bat badirudi? Bai, ordurako jakingo dugu legea dagoen edo ez, eta zeintzuk babesten duten legea, ez, nik uste dute hori.
hori jakingo du. Gero hezkuntza sailari dagokio lege horren garapena, eta, bueno, nik uste dute sare publikoa oso egoera txarrean uzten duela legeak, hori oso argi daukat, eta nik uste dut argi utzi dugula, lege honek oso leku txarrean uzten du eskola publikoa, oso kezkagarria da, lege honek eskola publikoa ze egoeratan utziko duen, baina argi daukat baita ere eskola publikoak oso komunitate ahaldundua daukala, eta eskola publikoak eskola publikoa defendatzen jarraituko duen jende asko. Orduan, kezkatzen hau, baina baita ere nik uste dut benetan herria mobilizatzen baldin bada eta eskola komunitatea mobilizatzen baldin badira, partidu politikoek ezingo dute egin nahi dutena. Bai, hala da, norabide berbera dugu, baina kontrako noranzkoa ez da. Eta, bueno, eta gainera legeak ditugun erronkak eta ditugun arazoak konpontzen ez dituen neurrian, aurrera jarraituko dugu gurearekin eta ikusi beharko da. Hau ez da, legearekin ez da ezer amaitzen, ez da, egia da, oain arte ezagutu dugun eskola publikoaren aurkako eraso larriena dela, esango nukenik, lege mailan, baina, bueno, ikusiko dugu, egia da, urte hauetan ere, gorpuzten joan garela, komunitateak ez bakarrik ikastetxe bakoitzarena, baizik eta bestelako sareak osatzen ari direla, herri mailan eta, bueno, jarraituko dugu. Beste barik Lourdes eta Arantxa eskerrik asko gaurko elkarrizketa mahaira etortzagatik, proposatu zuen hainbat berrikuntza eta emandako baieztapenak, eta eskerrik asko ikusten egon zareten guztioi, laster bueltatuko gara solasaldearekin. Eskerrik asko.
Ongi etorri! Aste bat berriro ere, Zozoak Beleari podcastean gure hemengo Gasteizko soto ilun mamuz beterikoan. Kaixo, Laura, zer moduz? Kaixo, zer moduzu? Ni urduri. Ni pixka bat mozkor, baina bueno. Zar dadila gure estudiora, DJ famatu eta ospetsua, Lamia Mari, txalo bero bat! Inoiz zen duzu beldurra heldu izateari? Naiz pertsona bat, naiz ume bat, jolasten helduen munduan, eta ez den nahi. Jolasten ari naiz eta galtzen ari naiz. Galtzen ari naiz, bai, total. Eta jolasa ez da heldua izatea, jolasa da, egotea jolasten, eta ez deskubritzea, ez dakizula zeiten naizean. Total. Osea, hori da jolasa. Rentaitorpena, bai. Bueno, eske zer da hori? Zenbakiak. Batetik 10 Zeinen ondo itxendazu, sukalaritza. 4. Etxeko ordena mantendu. 10. Finantzak. 10. Beste jendearentzako sozialki disponible gotea. 1. Hori ditzen da antxietatea. Eguerdion guztioi, hemen gaude berriz bueltan, gaurko solasalearekin, azaroaren 9 honetan, Marisa Barrena dekogu hemen mailan, eta, Alaitze Argandoña, gaurko gaiak jorratu eta lantzeko. Aurre kontuak izango da gaurko gai oinarrizkoena, zerbitzu publiko, eta, fortuna handian inguruen dauzen zergak, eta, beste hainbat aspektu landu. Zerbitzu publikoen privatizazioa salatzen dute hainbatek, norbanako eragile, langile eta sindikatuk gizarteak orokorrien ez, eta horren eraginez zerbitzu publikoak indartzea eta sendotzea exigitzen da, eta hori izan da eskatzeko oindala 2 aste egindako greba egunien. Bai, nik uste dute aspalditik gaudela hori eskatzen, ze azken finean presioen igoera dela eta gainera hori bai energia eta hainbat gauzaren presioen igoera dela eta ikusten duguna da soldatak edo ez direla nahikorik oinarrizko gauzak bermatzeko eta orduan zerbitzu publikoak ezinbestekoak dira eta indartu behar ditugula. Zerbitzu publikoak espadea bermatzen, eskuzu dinosuna, ez da, laitze dinona. Azkenean, gure erosteko gaitasuna edo almena gutxitzen doa, gero eta presioa garestiago, gero eta pobrego gara, gero eta gure soldata gutxiagorako heltzen zaigu, orduan zerbitzu publikoak beharrezkoa dira, eta gainera, horrez gain, zerbitzu publikoen alde egon behar dugula, iruditzen zaitez. Gainera, nik uste dut eskubideak bermatzen dituztela, eta eskubideak guztiontzat, zazken finean, hainbat zerbitzua dauz privatizatuak, eta orduan, badago jende bat, heldu aldela bere soldatarekin haratago jutea, baina guztiok ez gaude maila berean, eta jende guztia, eskubide guztiak bermatzeko zerbitzu publikoak ezinbestekoak dira. Eta beste aldetik, esartzen dituzten proiektu berrien arabera zerbitzu publikoak oinarrituta egon beharko dira. Adibidez, ota jartzen baldin baduzu edo proiektu batzuk aurrera eramaten baldin badituzu, jendea kotxea gutxiago erabiltzeko, zuk bermatu behar dituzu zerbitu edo garraio bide publiko duinak dituzula. Orduan nik uste dute olako gauzak parekatuta joan beharko direla. Eta gero zerbitzu publikoak izatean nik uste dute izango genukela be aukera, gero aurrera izango du igual hizkuntzari buruz, baina hizkuntzara bermatzeko, edo eskatzeko behintzat, sarritan esaten digute, pribatua denez, ez daukagu hor esku sartzerik, publikoa bada, behintzat horrere egin alko genuke alegin berezi bat, edo behintzat eskabide berezi bat. Bai, gainera nik uste dut hori zerbitzu publikoak, instituzioek eraman da dauzenez, haiek izan beharko direla eraduak, zuk esaten duzuna, hizkuntza legea bermatzeko eta aurrera ateratzeko, azken finean, beti ereduak izan beharko direla, eta zerbitzu publikoak hitz egiterakoan izan beharko dira duinak eta hurbilak, eta esparru guztietan dauz oinarrituta, esan nahi dut,
zaintzarloan hor ikusi behar da nola zaintza eredua publikoa izan beharko dela, osasuntsugintzari dagokionez, bai, zuk batzutan esaten dugu, ezke hau da besteen ardura, eta ez da egia, dinot, zuk izten baldin baduzu osasun zentro bat, edo izten baldin baduzu espezialitate bat, edo pediatra gutxiago jartzen baldin baduzu osasun zentro batean, eta bidaltzen baldin badituzu, hor daudenak beste osasun zentrora instituzioak bermatu behar dituztena, da, bai, garraio publikoak dauzela alde batetik bestera joateko. Etxe bizitza sortzerakoan, bai, bermatu behar duzu, hor ondoan egongo diren zerbitzuak eta hirigintza egongo den landuta, zerbitzua emateko hori jende berria egongo delako zonalde horretan. Eta gero ondorioak ere izango lituzke, ez da? Esango dut, garraioak aipatu dituzu, eta adibidez, garraio publiko erabiliala ez, beraz eragin daukan gure zerean, ingurumenean ere. Orduan, esan dut, zerbitzu publikoak esaten dugunean, hori da, bermatzea, eta gero daukan eragina, gizartean denontzat, ez bakarri bermatzea, eta bermatzeaz gain aratago ere baduela, eragina, nik uste dut. Nik uste dut zerbitzu publiko daukana, azken finean, elkarbizitza sortzen duela, dinot, bermatuta baldin badauz, elkarbizitza opera joaten gara, eta horrek laguntzen du pilo bat. Bai, eta ala itzuk esan duzun modure, desberdintasun maila asko nabarmentzen da gizartien inguruen, eta horretariko adibide bat izango zen, fortuna zergen gaia, gainera, desadostasun oso handi bat eta zabal bat erakutsi dauen gai bata, honetz izan momentutik, ze iritzi dago honen inguruen? Nik uste dute ausartak izan beharko garela. Azken finean, erreforma fiskala ezinbestekoa dara, nik uste dut sistema eredu aldatu beharko dela. Ze daukaguna, edo daukagunarekin ez dugu, edo bai ez gara kapasak hiltzeko guztiok ukitzeko bermatuta bereien eskubideak. Orduan nik uste dut puntu horretara heldu arte, diru gehienak edo gehiago dituztenak, gehiago eman beharko dutela. Eta horretarako nik uste dut sistema aldatu beharko dela. Zer da gertatzen dena? Nik uste dut instituzioetan dauzenak edo boterea daukatenak lotura zuzena daukate, hori, oligopolioekin edo olako fortunak dituztenekin. Orduan ez dira kapasak edo ez dira kapasak pausu edo neurri benetazko ausartak emateko eta horrela ez da aldatuko ze batzutan hori diru laguntzak daude, baina dira epe motzeko neurriak, ez dute sistema aldatzen, ez dira hilegatzen guztietara, ze pentsasazu diru laguntzak eta olako gauzak lortzeko irizpide batzuk bete behar dituzu, eta jende guztia ez da sartzen kopuru horretan. Bai, ez dira bat ere malguak, eta gauza bat eta garrantzitsuenetariko bat da erroldatuta egotea, eta jende pila bat ez dauka hori eskubidea erroldatuta egoteko, batzuk hori igual kanpotarrak izan da, jendea aprobetsatzen da, eskubide hori ukatzeko, eta nik uste dute hori da, reforma fiskala ezinbestekoa dela, eta bai ikusten dute fortunen handien zergak ipitzearena garrantzitsua dela. Beste gauza bat da, zer egiten den gero diru horrekin. Batzutan esaten dute aurrekontuak indartu ditugu edo dira inoiz baino handiagoak, baina gero zehazki joaten baldin bazara, esparruz esparru nora joaten den edo nora bideratzen den diru hori, konturatzen zarela, nahiz eta igual kopuruaren aldetik handiagoak izan, ez dira heldu behar diren lekuetara. Eta hori nik uste dutala kezkagarriena. Guztiz adoz, alaitz, baina nik uste dut horrez gain, aipatu duzunaz gain, nola sartu, nola banatu aipatu duzu gehien bat, baina nik uste dut fortuna handien zerga hori, aipatu duzu bezala, hor aldatu beharra dago, eta badaute moduak aldatzeko nik uste dut, badaute moduak hainbeste zerbarik, buelta asko eman barik. Gertatzen dena, nik uste dut EAJ eta PSren aldetik badagoela hor borondate falta, edo interesa dauzkatela, zuk aipatu dituzun interesak, klientelismo esaten den hori dagoela, ez da. EAJ eta PSek, hain zuzen be, aitortu daue aberatsak deseroso ez sentitzea nahiago dutela. Hori da. Baina esate baterako, Nafarroan eman da adostasun bat, zelameiteko adostasun bat, ez da? Eta hori da,
adibidez, bildu proposatzen duena, ez da? Horre monden adostasun hori behintzat, horraino heldu, ez? Hau da, gehiago kobratu, gehiago sartu, gero banaketa zelan egin, ez? Hori beste kontu bat da, eta banaketa egiterakoan arazoak daudela badakigu, ez? Zuke aipatu dituzunak, baina gero, zenbat sartzen den, hori ere kontutan eduki behar da. Eta, karo, desorzo ez sentitzeko, gustora egoteko, eureko egiten dute papel hori, ez? Eta nik uste dut, Nafarroako eredua edo Nafarroan adostu dena hemen lortzea, ez dela hain zaila izango borondaterik egon eskero. Eta gero, Bizkaian, Bizkaiko zera ere, ez dakite, sistema ere, ez da Araban da Gipuzkoakoan bezala. Desberdina da, hemen gutxiago sartzen da. Hain zuzen be, 1,5% tasa aplikatzen da, 3.000 milioietik euroko ondarei. Badago horre pixka bat doitzerik uste dut, ez? Eta aberatzen dien gaineko zerba, bere helburua betetzea, eta era berean, hori ez, egindako alegina bertan bera gelditzea, ez da? Hori da, nik uste dut eki behar dena, ez? Ezin da jarraitu horrela orain arte egin den bezala. Eta esate baterako Araban bederatzi, karri daude aberatze tasa horretan. Bizkaian 51, pentsa, ez? 51. Eta horrek esan nahi du, Araban 200.000 euro bilduko liratekela, Gipuzkoan 300.000 eta Bizkaian 2 milioi baino, ez? Orduan, hori gehituko balitz, gero banatzerako orduan ere, zuk aipatu dituzun arazo guztio konponduta, papel kontuak eta guzti hori, baina behintzat zer banatu egongo litzateke, zer banatu gehiago. Orduan, nik uste dut hortik egin behar dela alegina, ez? Nik uste dut, eta lehiakortasun fiskalaz hitz egiten denean, ez? Aberatzak hemen estatuan baino zerga gutxiago ordaintzen da. Estatuan baino, Orduan, nik uste dut hor egin behar dela alegin bat, ez? Datuek esan zuk aipatutakoa, borondate politikoa ezinbestekoa dela. Eta nik uste dut hori ausardia falta dagoela edo lagun gehiegi dituztela. Hori da. Ausardia baino nik esan benuke gehiago dago, zuk aipatu duzuna, ez da? Inor, ez da bintzatu, inor, aberatzaten inor, ez da bin, aberatzaten. Datu diz eta Forbesek horrela bai estatu da, estatuko aberastasun handien ondarea, batez beste 127 hasi dela beraz hor 100 potolo bat dela, aldugu esan. Eta esate baterako, degarri zidat, 5 gizon, 5 euskaldun, eta 5 euskaldun gizon, eta emakume bat, 5.000, 700 eta 5 milioi biltzen dituzte. Bentsa, 5 pertsonak. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrekontua baino 5 aldiz gehiago. Gipuzkoako Foru Aldundiko aurrekontua 1.160 omen da. Eta 5 pertsonak, Euskal Herriko 5 pertsonak hori baino 5 bider gehiago, ez da? Eta, beratzena Daniel Mate izeneko bat omen da, Euskal Herrian. Eta non bizi dela uste duzuen. Bizkaian izango da. Bizkaian ez da bizi. Araban bizi. Suizan bizi da. Abitu. Claro. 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 Baina bedagio zenbat milioi. 2.000 eta 900 milioi. Orduan, claro, hemen ez da bizi. Hemen han bizi da. Lasa izamar biziko da. Eta beste Espainiako aberatzena, hori entzun dugu irratietan eta telebistan ez, Amancio Ortega, Galiziarra. Eta nik hori entzuten dudan guztietan, beti gogoratu egiten naiz, edo burua etortzen zait, zenbat langile, zenbat emakume esplotatu ote ditu. Gizon honek dagoen tokira heltzeko. Daukan diru kopuru guzti hori bilduta izateko, ez da? Gogoratu egiten zituela etxeko emakumeentzat bata edo buruzaiek egiten hasi zela. Eta Galiziar emakumeek hori etxean egiten zuten. Eta hortik hasi zen bere negozioa, pentsa bitarte horretan Espainiako aberatzen izateko, edo estatu mailako aberatzen izateko, zenbat esplotatu dute dituen. Zenbat emakumenik hori beti hori zioten dut buruan, ez? Argi daukadana da, azken finean, aberatzek gero eta aberatzagoak direla, eta gero eta pobre gehiago daudela. Eta, klaro, zerbitzu publikoak ez baldin badauz, jende
pila bat egongo dela bakale gorrian. Baina bere fortuna, gero eta potolago badauka, eta PNV-ek edo PSOE-ek begiratzen badute, bero kontuz hauekin hauek ezin ditugu mindu, ez? Horiek ez mintzagatik, azkenean diru gutxiago sartzen da, eta banatzeko diru gutxiago. Argi dagoena da, zer esan handize dagoela gai honen inguruen, eta horren inguruen opako koordinakundak bai zer esan handize dako, osasun gintza publikoen eredue aldatzea eskatuko dagoelako. Eta, osasun publikoaren alde, larun batien Bilbon, Donostin eta Gasteizen manifestatzera deitu direz herritarrak, eta gaiari heltzeko, pantaien beste aldian daukagu Igor Estareiaz. Igor, eguerdion. Kaito, egunon, bai. Daukuzu gai honen inguruen. Bai, entzuten da? Entzuten, bai. Bota, zer daukuzu gai honen inguruen esateko? Badakizune zapirilean jendearen haserrea bideratu genuen, eta orain beste ikuspuntu bat mai gainean jarri nahi izan dugu. Irtenbideak bai daude, eta irtenbideak ez dira bakarrik adituen kontu bat. Hori, gizarte demokratikoetan gertatzen den bezala, herritarrok ere irtenbidea bilatzeko aukera izan behar dugu. Eta horretan gaude. Osasun publikoaren egoerarekin ezin egona agertu dozue, behen baino gehiagotan, eta plataformatik, eta oraingoen pauso bat harago joatea erabaki duzue, ze ikusten duzu horre etorkizun baterako edo aurrera pauso bat emateko? Lehenik eta behin, bilatzea sistema bat, non gardentasuna hori, izan behar den ardatz nagusia, eta partizipazioa, herritarron partizipazioa izan behar da beste ardatz nagusia. Arloaren eredua aldatzera ere proposatu duzue, ze aldakuntza edo ze eraberritze nahi duzue bilatu honekin? Gure web horrian jarri ditugu hainbat abiapuntu, eta ez ditu daipatuko, baina esan dizuedan moduan, printzipioz, lortu behar dudana da gardentasuna eta partizipazioa, eta beste aldetik berreskuratu behar dugu ahalik eta lasterren arreta presentziala, eta jakin behar dugu benetan zeintzuk diren arazoak, eta guztion artean aurkitzeko irtenbide bat, lehenik eta behin gardentasunez jakin behar dugu zein den arazoa eta zeintzuk diren egoeraren baldintzak. Gardentasunaz gainera, sistema publiko duina eta kalitatezkoa izatea eskatu eta proposatu duzue. Zeintzuk izango lirateke osasun sistema eredu berri horren ardatzak? Komentatu dizudan bezala, ardatz nagusiak dira parteatzea eta gardentasuna. Herritarraek gauzak hobetzeko eta bere iritziak eman alizateko sistema bat bermatu behar dugu, eta sistema horretan herritarrek informazio osoa izan behar dugu, arazoak ulertzeko, eta informazio hori izan behar da bai ala bai ulergarria guztiontzat. Eta horrez gain, premiazkotzat jotzen duzue lehen mailako arreta birsortzea osasun laguntzako sistemaren giltzarri bihurtu dadin. Horretarako gainera, hainbat neurri proposatu dituzue, zeintzuk dira neurri horiek? Esan dizudan moduan, gure web horrian dauzkagun abiapuntuak, baina printzipioz COVID-arekin lehen arreta izan ditu hainbat aldaketa eta guztiok ikusi dugu zenolako arazoak eta aldaketak jasan ditugun, eta lehenik eta behin berreskuratu behar dugu arreta presentziala, baina ez da bakarrik esatea berreskuratu behar dugu, baizik eta eredua egokitu behar dugu daukagun errealitatea eta gure realitateari, eta bai lehenengo pausoa da ziurtatzea sistema dagoela egokituta pertsonei eta daukagun egoerari. Ez da gauza bera herri txiki batean ematen den arreta, eta ez da gauza bera hiri batean ematen den arreta. Beraz,
bai egokitu behar da arreta eta egokitze hori atera behar da parte hartzetik. Geratu da, Igor, azaroen 11 deitutako manifestazioen parte hartzera deitu duzuela, eta beste mezurik gehitu nahi baduzu gizarteak bat egin dezan gai honekin? Bueno, hori, espero dut jendeak jakitea hau ez dela egun bateko borroka, baina mundu honetan aldaketak beti etorri dira hori borrokarekin lotuta, eta herritarrok gara indar nagusia. Gogoratu beharra dago, hori gaur egun hori osasun publikoa eskubide bezala izatea lortu dela borrokaren bidez, eta gaur egun egin behar duguna da berriro borrokatu, hori, gaur daukan norabidea aldatzeko eta lortzeko benetan merezi dugun hori, arreta eta, osasungintza publikoa, eta hori baino gehiago sortu behar dugu, hori, zaintza sistema publiko, benetan publikoa dena, eta duina, eta guztiz integrala, ez da bakarrik osasungintza baizik, eta hori, guztiok dakigu zaintza sistema ez dela bakarrik osasungintza. Eta hori, badakizue, hurrengo pausoa izango da, larun batean kaleak hartzea. Bai, hala da. Beste barik Igor Estareia agurtzen zaitu, eskerrik asko, OPA herri plataformako kidea, beste ikusiko gara, eskerrik asko. Vale, mi esker. Venga, pues, agur. Bueno, Maris eta Laitz, bueltatuz, hemen beste gai bat aipatu dugunei Osakietza da, pilpian dagoen gai bat, Osakietzako itxaron zerrendak, baleabide propioekin laburtu nahi dituelako Sagarduik, zer deko zoe honen inguruan? Lehenengo eta behin nik uste dut azpimarratu behar dena eta Sagarduik bere adierazpenetan nik uste dut diskutatu nahi zuela, berak esaten du egindako aldaketa guztiak edo neurri berriak sortu zirela osasun krisia dela eta hori ez da egia. Hau atzetik datorren, dinot gu auzo elkarten federazioan gaude, gu jaso ditugu hainbat salaketa edo jendeak eskatuta zebilela, krisi honen aurretik datozenak, pediatra falta, eta hainbat mosketak egon direlako, murrizketak egon direlako osasungintzan. Lehenengo eta behinik hau esango nuke strukturala bat dela, aspalditik datorrena, nik uste dut privatizazioaren ibilbidea basegoela prestatuta osasun krisi baino lehenago. Nik uste dut bideratu dutela bai inbertsioak eta hori nabaritu eginda pilo bat Bilbon, nola joan direla zentralizatzen osasun zerbitzuak, bai kentzen garrantzia auzoetan zeuden osasun zentroetatik eramateko adibidez basurtora, ez? Ez da beharrezkoa auzoko paka irekita egotea, joan zaitez urgentzietara, basurtoko urgentzietara. Itxiko dugu basurtoan dagoen hori minbiziaren zera eta eramango dugu ururtzetara, ez? Nik uste dut hor lehenengo eta behin dagoela hori, ez? Zentralizatzen zerbitzua. Nik uste dut, eta da gauza bat auzoelkarteek beti aldarrikatzen duguna da, zerbitzuak izan beharko direla deszentralizatuta pandemia garaian konturatu ginen, hainbat auzo ez ginela independienteak, ez ginela autonomoak, ez genituela oinarrizko zerbitzuak bermatuta. Eta nik uste dut hori kezkagarria da. Gero, prozesu honetan, azken urteetan, samur itzi da, bai, dala ambulantzia udal zerbitzua. Eta azkenean ez da privatizatuta. Egon, baina bai egia da dia hainbat lana egiten duela edo betetzen duela lehen samurrek betetzen zuena. Pakak gero eta gutxiago daude, murriztuta daukate ordutegia, eta hori bebai kezkatzekoa da, zen ikustu dut, hori, egon beharko direla auzo guztietan. Olabeagan zegoen dispensarioa, itxi egin da, eta egian da Eusko Jaurlaritzak hartutako erabakia, baina bebai, nik uste dut instituzioak, udaletxeak, bebai bete behar du, garraio publikoa erabilita, joateko, Olabeagan bizi direnak, basurtora, da, ondoan daukaten osasun zentro bakarra, eta behitu Olabeaga zenolako garraio bideak dituen. Txurdinago espezialisten zerak
itzi nahi dute. Otsarkoagan hori espezialistak kentzen ari dira. Basurton pediatra eske ibili ziren hainbat konzentrazioetan eskatutakoa lortu zuten eta orain beste bat jubilatu denez, ez dago beste bat betetzeko bere plaza. Zorrozan bebai arazoak dituzte, ze jendea ez dago pres bizitzeko kriba bat administrazio baten aurrean, azkenean zuzoa zara zita bat hartzera eta, klaro, azaldu behar diozu hori, aurrean daukasuna jendearen aurrean, eta gainazu nahi duzuna da mediku batekin hitz egitea, eta ez dut uste asko eskatzea dela. Nik uste dut, egon direla hainbat eta hainbat gauza aspalditik etortzen direnak eta estrukturalak direla. Zenik bai ulertu aldut esaten dutena. Ez daudela profesionalak betetzeko plazak, ez? Baina zergatik ez dauz profesionala, zergatik joaten dira beste leku bat ere. Igual lan baldintzak ez daudelako, gero esaten dutela, tensionatuta dagoela osasun gintza edo inguruno politikoagatik, ez? Eta ez lan baldintza txarrak daudelako. Zagarrik ez da ganera arazoa, ez da langile falta. Gertatzen da arloiakin batzutan ez dagoela profesionalok hori. Baina zergatik ez dauz profesionalak? Zer nolako lan baldintzak eskentzen dituzu? Dinot, osasun nahi dut, pentsasazu zen olako ikasketak behar diren olako plaza bat betetzeko. Osa, guazen bebai eskantzera gauza bat jendea aukeratzeko lanbide hori, ez? Esate baterako Bilboan auzoetan gertatzen dena, beste eskualde batzuetan, herrietan gertatzen dena. Txikiak esate baterako, orain ikusi dut gure nebizi naizen eskualdean, Izurtza eta Mainari esate baterako, mobilizatzen ari dira bertan eskatzeko mediku barik nola egon daiteke, herribi mediku barik, ez da? Nola egon daitezke, ulertezina da beti egon denean medikua, behintzat ordu batzuetan eta egun batzuetan, ez? Eta gero, Bilbotik urrun bizi garenok, etorri behar dugu, bai Bermeotik edo bai Durangotik edo bai etorri behar dugu zeraraino, Gurutzetaraino edo Galdakoraino. Eta kasu askotan, esate baterako pediatria arazo bat badugu, Gurutzetaraino umearekin, ez? Orduan, hori eitzela da. Eta esaten duenean, baliabide propioekin laburtu nahi dituela itxaron zerrendoz, itxaron zerrendak ikaragarria luzeak dira, gaixotasun bat badaukazu, noiz ez, eta jentea zer egiten du, dirua daukanak pribatura jotzen du. Hainbeste itxaron beharrean, eta orduan hori, esaten dugu, baliabide propioekin, baina nola baliabide propioekin? Zuk esan duzu bezala, aspalditik ari bagara hori pribatura bialtzen. Zagardik ere aitortu dau, hori sistema honen estrategia bat izango dela, publikotik pribatura pasatzea jendea zerrendak gutxitzeko. Baina ez duzu ikusten hor kontraesan bat dagoela, kontraesan bat handi bat dagoz, Osakidetzako itxaron zerrenda baliabide propioekin laburtuko ditu, bale. Propioak zer dira, pribatuak dira propioak, hori da kontua ze. Propioak direla, orain momentu honetan aktibo dauzen baliabideek. Baina da gero, nik ez dut sinesten ez dagoenik jentea preparatuta. Nik ez hori ezin dut sinestu, jentea mediku asko kanpora joaten dira lanera, hemen ez daukatelako lanik. Kanpora joaten dira, eta kanpora joaten dira, beta zenbait joan diren Inglaterrera, Alemaniara eta beste tokietara. Orduan, hori kudeaketaren barruan egon beharko luke, gure prestatzen diren pertsonak hemen lan egiteko, gainera, segurazko posik egingo lukete hemen lan, ez? Eta gero, Igorrek aipatu duena, internetez egiten den zerbitzu hori, zer da hori? Eta esaten du, Zagarduek, arriskurik ez duela ikusten, nola arriskua? Pandemiatik ona, pisu gehiago hartzen ari dan... Orduan, gainera, arriskua ez, beharko genuen, arriskua izatea, gainera, arriskua ez, baina zer eginkortasun dauka zerbitzu horrek. Nola, gero eta zarrago garen gizarte honetan, nola harta gaitezke horrela, ez? Gainera, hori da, dinot, presentziala izan barko dela, lehenetariko gauza bat aldarrikatzekoa dela, ez? Eta gero, zuk lehen komentatu duzuna, ez? Zuk nahi baldin baduzu gauza berri bat proposatu edo proiektu bat gero,
zerbitzu publikoa oinarrituta egon beharko dela, dinot, zuk egiten baldin baduzu interneten bidez, arrakala digitala ez egoteko, zerbitzu publiko bat jarri behar duzu laguntzeko pertsonak hori erabiltzeko. Eta aukera izan beharko da, eta ez derrigorrezkoa, klaro. Bai, arrakala konpontzeko, bai, horrein atzo aipatu zuten telebistan, arrakala konpontzeko, baina nola konponduko diozu adibidez 80 urteko pertsona bati arrakala hori? Ezinezkoa da, horre beste lau belaunaldi bat dira, baina horiek behar dute medikuen gehien. Lehen aipatu duzu alaitz ere, osasun arloko aurrekontuak euneko 5,3 bat handitu arren, aztertu beharko litzatekela zer dan desglose horretan... Horretan ibili ginen, eta askotan diru hori esku pribatuetan gelditzen da. Eta gainera, zuk esan dakoa, lotura zuzena dauka zaintzarekin. Ze, behin eta gehiagotan entzun dugu, lasa, aizure semea egingo du. Eta ez badauka semerik, eta ez badauka familiarik, baina zuzete montere dakizu. Azken finean, pandemia garaian sortu ziren elkartasun sareak, jende asko ez daukalako olako kontsoia, soziala, dinot, laguntzeko lako gauzekin, eta hori nik uste dut hor da bilela arriskua, ez? Eta banaketa horretan, nik uste eta ipagarria dela bez, esan duzula, zertarako bideratzen da diru hori, ez da, euneko 5,3 hori. 5,3 hori. Zertarako, zati handi bat, garraiotarako, eta garraio zerbitzuak pribatuak dira. Bueno, garraioak, ambulantziak, azken pinean. Ambulantziak. Hernandezek elkarrekin Podemoseko aitortu dago gainera, zerbitzu publiko bat izan beharko litzatekena, zerbitzu pribatu moduan dagoela. Baina gainera, horran diru mordoa joaten da, asko, eta euneko 18 gonda uste dute horrengoan. Euneko 18, baina lehendik ere... Baina hori gertatzen da, samur itzi ostean bebai. Osasun nahi dut, haiek esan zuten esala beharrezkoa, eta horrein, behitu zenolako ambulantziak behar ditugun, edo? Lehendik ere, ambulantzietarako, osasun sailak diru mordoa ematen zuen. Eta batzutan, gainera, hori, liaketan edo, Euskal Herri kanpoko enpresei ere ematen zitzaien, Orain ez dakit, baina ni osasun sailan lan eginen garai batean, eta hori ikusten genuen, zer dirutza joaten zen horra, eta ez beti, hemen ezen beti geratzen, jaten zen inguruetako beste erkidegoetara. Hori ere, ez? Eta nik guztiz ados nago horre Podemosek egiten duen aldarrikapen horrekin, hori ere publiko izan beharko lukela. Publiko izan beharko lukela aipatu ditugun arrazoi guztiengatik, ez? Besteko dirutzak horra joatea, eta gero, akina, eta hor berriro aipatuko dut, hor hizkuntzarena, ze hor, ni ambulantzia subortatu zaidan guztietan, norbaiti laguntzen edo, beti erraldunak etorri dira. Eta sarritan ambulantzian doan pertsona, adineko izaten da, bestelakoak ere izan daitezke, baina nire kasuan lagundu behar izan dituanean adinekoak, eta euskeraz moldatzen direnak. Erderaz osta daudenak, eta zu pentsa ez daudela ondo, eta gainera hizkuntza arroz batean hitz egiten dizutela, ez? Orduan, guzti horiek uste dut, doitu behar direla. Subkontratekin hori da gertatzen dana, ez? Baina horrezko garbitzen dituzte. Bai, noski. Ez esaten dute, baina ez hori enpresa pribatua da, hori subkontratatua da, eta ezin dugu eskua sartu subkontratetan, zema biderrentzun dugun hori. Eta orduan, hor, jarri beharko lirateke arauak, ez? Bai, ni ardura falta ikusten dut hor. Baina, ia, esku hartze falta, orokorrean lantzea... Esan nahi dut, zerbitzu publiko bat baldin bada eta zuzu kontraktatzen baldin baduzu, lehenengo eta bilan baldintzak izan beharko dira ona eta batzutan ez da gertatzen. Ez da horren gainean inspekzio bat egote, ea lan baldintza honak dituzten, eta betetzen dituzten basuk esan dakoa, ea parakideak diren, ea hizkuntza bermatzen duten, orduan nik uste dut, azkenean ardura izan beharko dela instituzioena, ez enpresarena. Eta prestakuntza duten batzutan. Zer? Prestakuntza, nahi, zema distripu egoten diren sarturtenean ambulantzietan, hori, prestatuta baleude behar bezala, ez dakit kamileroak, eta ez dakit ez kamilero mota diren batzutan, baina noiek nik uste dut behar dutela formakuntza hobea, Azken finean, guago ginean samurrekin... Zu kontrata denez, nok sartzen du eskua. Bai, horregatik dinot... Kontratatzaileak sartu beharko luke eskua.
Erakunde sartu beharko lukete horrezkoa, bai hizkuntzan, bai... Gero esaten dute ez daukatela erantzunkizunik, subkontrataren ardurapean gelditu dela olako gauzak, baina nik gogoratzen dut, samuritzi zutenean, nola zuhiltzaileek esan zuten, haiek eskatzen dietela, osasunekin daukan lanak betetzeko. Eta ez dugu ez daukagu prestakuntza, formakuntza horreta. Ezin dugu pertsona bat lagundu behar den moduan, segu zuhiltzaileak, ez gara erizaileak, ez gara medikoa. Eta azkenan bilatzen ari dena da kubritzea hainbat zerbitzu pertsona berarekin, ez? Orain jende asko salatzen ari dela, nola erizainek daudela egiten medikoen papera batzuk, ez? Eta hori bai oso gogorra izan behar da erizainen ikuspegitik, nabil gauza batzuk egiten, eta suposatzen da, ez dakit, nik karrera bat daukat hau egiteko eta ez beste motetako gauzak egiteko, edo administrazioan daudenak ere nola egiten dute kriba? Nola komentatu aldiozu pertsona bati, osasun arloan lan egiten duena, baina ez daukala formakuntza edo prestakuntza edo ikasketak, eta nola bera izan alda pertsona kribatzeko, eta zeteko behitu bat, zu erizainaren gana joango zara, zu medikoaren gana, emango doizute beste epe bat, izan behar da, dinote, gogorra. Handia ematen zaiela, eta gero lankarga ikargarria daukatela, gaur egun behintzate ambulategietan, eta lankarga ikargarria daukatela, eta orduan nik uste dute osasun langilek lan egin behar dute, ez dakit, euren ritmoan, orain egiten duten ritmoan. Eta gainera, deskantzatzeko eskubidea daukate. Batzutan guk esaten dugunean, orain gabonak etorriko dira, jaiegunak etorriko dira, eta ordutegia murriztuko dute. Eta esango dugu, irekitagon beharko da. Baina eske daudenekin, ez dute betetzen ordutegia. Ezin dute bete, Eta nik uste dut, haiek eskubide osoa daukatela, jaiak oporrak hartzeko, langileak dira. Eta gero baja. Bai, noski. Bajak betetzerakoan, bajak batzuetan ez dute ordezkapenik egiten. Ordezkapena jarri beharrean, edo ordezkoa jarri beharrean, hobeto esan da, haien artean betetzen dituzte utxune horiek edo ordu horiek, eta orduan lankarga ikaragarria pilatzen zaiela. Askotan hitz egin da, pandemia garaian, zenolako osasun mentalak, agerian gelditu direla, edo behintzat areagotu egin direla, baina osasun gitzarloan lan egiten dutenen artean ere, pasada bat da, zenolako baja dauzen depresioagatik, azkeneak haiek pairatzen dituzte gure keja guztiak, eta gainera lankarga bikoitza, lan baldintza oso txarrean, eta batzutan kejatzen gara, hor daudenen aurrean, eta ez egin behar dugun bezala. Nik horregatik, bebai esaten du zapatu honetan joan beharko garela amorizazioetara. Batzutan, kostatzen zaigu gehiago, salaketa idaztia egitea, eta nik uste dut batzutan egin beharko genukela gehiago, eta ez bronka botatzea justo hor daudenaren aurrean. Haiek ez daukate, ez dakit nola esan, ardurarik. Gizakoa dauz lan bikoitza egiten, dauz topera, dauz, dinot, izan barko dala oso gogorra. Dena, erakurri dugunaren arabera, osasun publikoaren alde, hori da Eusko Jaurlaritzako osasun sailaren helburu nagusia. Orduan, nik kosta egiten zait hori sinestea, ikusten duguna eguneroko martxa ikusita kosta egiten zaigu. Eta pentsatu dut agian egin beharko dugula aldarrikapen hori, ez da, lehen egiten genuena, beste arloetan egin duguna, Eusko Jaurlaritza bete zure hitza egin beharko dugu. Baina nik uste dut, suposatzen da, hauteskundeak bebai hor daudela. Eta horregatik daudela orain olako adierazpenak egiten, ez? Baina olako adierazpenak egiten, eta egiten ez dago txartu, ez da? Gero betetzen baldin bada. Baina betetzea, eta nire koste egiten zaire inodan bezala, hau sinestea. Eta beste gauza bat ere esan du Sagarduik, okorrezpanago, enplegu eskaintza batera deituko dela. Datorren urtean. Beste enplegu zerbitzu, zer bat, ez? Deialdi bat egingo dela. Eta nik uste dut hor bai egon behar duela, oposizioak edo eskerra egon behar duela hor adi, eta bete dezala, eta guk herritarrok ere, ez bakarrik politikariek guk ere egin behar dugu zapatuan eta besteetan ere, irten eta eskatu, eta ez dakit, ezin dugu gu geldik egon, azken baten, geu gara jasaten duguna gero zerbitzu eskasa edo esan dudana, edo diru euki eskero, pribatura joan, itxaron beharrean, baina karo, hori batzuk aldute eta beste batzuk ez. Hori da lehen esan duguna, maila,
pobreak gero eta pobreago, eta aberatsak gero eta aberatsago. Haserrea piztu dagoen gai bat da zalantzari barik. Eta, bueno, haserre honen beste adar bat izango zen hezkuntza saiarena. Hezkuntza saiak aurrekontu bat aurkeztu dau, 5,5ko handipen bategaz, eta Eusko Jaurlaritzak hain zuzen ia 3.600 eta 73 milioi bideratuko dauzela aurrekontu, berrikuntza hauetara. Argi dagoena da, Podemoseko Isabel Gonzálezek esan dauen moduen, galdetu da aurrekontu horiek errealitatean barruen sartzen badizen, edo, zelan esan dau, errealismo magiko baten parte izango badizen aurrekontu horren zifrak. Claro, Isabelena irakurri dudanean esan dut, ze aproposa izan da, uste bere esateko era hori ez da. Eta ni pentsatzen du, aurreko arloetan esan dugun ez da, zenbat doa pribatura, zenbat doa publikora hortik. Hori da nik eskatzen hauena, zenbat. Esan dugune da, azken finen, aurrekontu horretan zer da, zertan bideratu behar da diru hori. Zertan, ez? Aurreko baten behonetaz komendatu genuen, eta hori zen gure kezka, ez? Zenbat doa pribatura, zergatik doain beste diru pribatura, ez da? Zergatik, eta zertan gastatzen da pribatuan be, kontzertatuak deitzen dira, ez da? Kontzertatuak esan da, politago geratzen da, eta pixka bate, ez dakit ez, pintzen zaio rapur bate, makillaje pizka bat, baina azken baten publiko-pribatua da horre dagoena kolokan, eta zenbatua hortik eta hezkuntza lege berria aurrikusi da hor, edo aurrikusita dago hezkuntza lege berria horrek ekarriko duena, aurrikusita dago aurrekontu horietan hori nola lotzen da, ez? Horre badira nik buruan dauzkadan ez dakite ardura, kezkak edo, ez? Bai, ez dakizu ez, ea parean joan den edo ez, zer dinoten, batak zer eskatuko duen arabera bestea sortu behar da, ez? Ez dauka zentzurik egitea gauza bat alde batetik, bestea beste aldetik, eta gero, ez dakite nola... Lotura bat edo ez dakit, agian egongo da, ez dakit, ez? Guri ez diguten ez azaldu, agian egongo da, baina ez dakit. Bai, hori da, igual lehen komentatu duena, horrek, ez? Hor gardentasun falta ikusten dut, ez? Edo zehaztasun falta, batzutan, titularrak entzuten ditugu, baina ez dakigu horren atzean zer dakarre. Pentsatzen dugu, 5,0 da, bai, bueno, esaten dugu, bueno, bera, zerean baino, oso zaila baino gehiago da, beira, eta, destalentasuna izan, baina, bueno, geratzen zaigu hori ez da, eta esate baterako zertan gastatzen den diruan ikusten oso garrantzitsua dela. Esate baterako, pribaturako, garraioetan zenbat diru gastatzen da. Zenbat diru gastatzen da 5 horietatik edo lehengo kopurutik zenbat gastatzen da. Eta zertarako gastatzen da. Bilbokoak Eubara joan daitezen, Durangokoak Bilbora, horretan zergatik gastatzen da diru hori garraioetan, ez daroko inguruko eskolara joaten, inguruko eskola publikoara joan beharrean, edo pribatu, edo kontzertatu ez hain bipera joan beharrean, joaten direlako, Durangokoak adibidez etortzen direlako aleman kolegiora, eta horrek ere jasotzen du dirua Jaurlaritzatik. Bai, azkenean sistema mantentzen dute, ez? Bai, edo lekeitioak etortzen dira Eubara, lekeition badaukate pribatua, publikoan denetari daukate, baina Eubak dauka kategoria gehiago antza batzuentzat, edo kolore fidagarriago, eta etortzen dira, baina zergatik, baina diru hori guk ordaintzen dugu gero, guk diru horietatik. Diru publiko horretatik doa zati bat garraio horretara, gurasoek ere ordaintzen dute garraioa, baina zati bat, beste zati bat, guztion artean ordaintzen dugu. Hori da nik uste dut. Jantokia gauza bera, zuk etxe ondoan badaukazu, agian etxean bazkalezak, umeak edo gazteak ez, baina gara, bidaltzen baduzu, 30 kilometro egitera, han egin beharko du. Baina noski, nik uste dut, eta gainera, da sistema mantentzea, lehenengo eta behin, hori, arrakala soziala zabaltzen da, ez? Gero, da betikoa, pobreak ez dira, beti izango dira pobreak, zauz eskola publikoan, eta eskola publikoa dagoen modua, porque duin bat izango balitz bezala, izan beharko zen moduan, ez legoek hori gertatuko. Gero joaten zara UPV-ra, eta ez da gauza bera ateratzea titulo bat UPV-an, edo deustun. Gero, dinot lana eskatzerakoan. Eta orduan, sistema mantentzen da, eta gero lehen komentatu duguna, zuk garraio bidea behar da, eta ez ondoko eskolara joaten baldin bazara, oinez joan zare,
janariarekin gauza bera gertatzen da, eta gero zenolako elkarrizitza sortzen duzun, zenolako harremanak sortzen dituzun, joaten baldin bazara beste herri batera edo, hori, ikasketak egitera. Nik uste dut hori sistema horrekin apurtu egin beharko dugula eta postua izan beharko da publikoa. Eskola publikoak indartzea, eskola mapa berriro sortzea, ze Bilbokoa da uler zina, eta nik uste dut hori da gakoa, nik uste dut borondate politiko falta dagoela, eta hori da igual aldarikatu behar duguna, apur bat ausardia, apur bat borondatea gauzak aldatzeko eta ez sistema bera mantentzeko pausoak ematea, ze lege berriarekin lortzen ari direna da hori, mantentzea ereduak, mantentzea sistema bera, mantentzea arrakala sozialak, oza, dino. Mantentzea eta indartzea behar gara. Eta areagotzea batzutan, bai noski. Eta lege horren bilakaera honetan hizkuntza ere nahiko kaltetua aterako da. D eredua hor daukagu, eta dirudienez, irakasle askok aitortu dute, beste sistema mota batek ez duela euskararen normalizazio baterako bide positibo bat jorratzen. Baina gainera, zagertatzen da, horbe gardentasunik eza dago alde batetik, eta gero alegin handia edo ardura handia daukagu, gure umeak inglesa ikasiko duten, ez? Eta orduan euskararena geratzen da pizka bat hor, zaila da, hizkuntza zaila da, giroak ez du laguntzen, ez da gizar, aurreko belaunaldiek ere ikasi zuten, baliabide gutxiagorekin ikasi zuten eskoletan, bai ikastoletan eta bai eskola publikoetan ikasi izan dute. Orduan, orain, hori doitu beharrean, orain badaukagu beste elemento bat, ez? Orain urteak ez geneukana. Orain etorkin asko ditugu eta hizkuntza asko daude eskoletan. Eta orduan hor, beharko da, laguntza beharko dute eskola horiek, eta horiek gehienak eskola publikora jaten dira, orduan eskola publikoetako ratioak gauza asko aztertu behar dira. Ez bakarrik esan, 5,0 bat igon dugu eta kitopaz ez. Zertara bideratzen den, eta gero eskola publikoari norainoko laguntza eman behar zaio. Ez bakarrik diruan, bai ratioak, bai ez dakit irakasle, ez dakit laguntzaileak edo beharko dira hainbeste hizkuntza dauden eskoletan, ez? Eskola batzuetan 20 hizkuntzataraino daude. Orduan, ze arreta ematen zaio hoiei? Ni guztiz ados esan duzunarekin, gainean nik uste dut gizarte asko daukagu esateko, baina baita ere egiteko. Larun batean Bilbo bete zan, kriston mobilizazioa egon zan, baina gero nabarituko dugu gure egunerokotasunean. Ara joan ginenok, joan zirenak, gero bere egunerokotasunean bultzatuko dute euskararen erabilera, hori da nirik eskatzen nagoena. Eraso baten aurrean erantzuten dugu nahiko ondo, baina gero gure egunerotakosunean ez dakit, molteltzen doa gure ez dakit, gure aserrea edo. Nik uste dut, niretza behintzat, larun batekoa izan zen, ez dakit, energia kargatze bat izan zen, ez? Eta gustatu zitzaidan asko, bai, azkenak bat ez, bez, azkeneko mezuak eta ez, ez izan zen mezu laburra, baina argiak izan ziren, ez? Eta zehatzak, ez? Aurre egitetik, aurrera egitera. Hori, geratu zitzaidan, ez dakit ez, islatuta ez, idurrekain indartxo esan zuenean hori ez da. Hori dela kontu ez, aurre egin behar dugu, baina aurrera. Eta aurrera egite horretan, hor dako ardura eta proposatzen duten orain protokoloa ez da. Uste dut, proposatzen duten protokoloa kontseilutik ondo egon daitekela, eta protokolo horretan implikatu egin beharko direla, erakundeak, alderdiak, eta gero norbanakoak ere zerbait implikatzeko aukera izango dugula. Orduan zuk aipatzen duzuena, ez da gero zer, ez? Nik ere trenean hori pentsatu nuen bueltan, ez? Gero zer. Entzuten nuen erderaz ere berbetan, eta... Argi dagoena da, zeresan asko dagoela esateko gai honen inguruan, eta zeresan asko geleitu zaizkigula gaur lantzeko, baina, beste batean izan beharko da, gaurkoz hau izan da solasaldia, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuei.